Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Iritsi da, heldu da, hemen da denboraldiko azken bigarren kafea gaur emango diogu amaiera 7. denboraldiari. Ze pena, gustatzen zitzaidan 7 zenbakia ba. Bai, gaur agur esango dizuegu, baina lasai, itzuliko gara. Hori bai, gaur pixka bat triste gaude, datozen asteetan gure egunerokotasuna asko aldatuko delako. Ta noski, faltan botako zaituztegu, baina agur esan aurretik egingo dugu denboraldiaren errepasoa. Jakina, Irati Galardi Lizarraga izan zen denboraldiko lehen gonbidatua. Udako oporren ondoren, eskolara itzultzea ez da berdina haur guztientzat. Aitzitik, batzuk geletara itzultzean antsietatea eta ondoeza izaten dute. Batez ere eskola jazarpena edo ziberjazarpena jasaten dutenek. Horregatik Iratik Adore proiektua aurkeztu zigun. Eta lehenengo aste hartan ezagutu genituen denboraldiko kolaboratzaile berriak Lander Corneo etorri zen lehen aldiz, sukaldaritzaz hitz egitera eta bere burua aurkeztera. Zenbat ikasi dugun orduztik berarekin. Eta aste horretan bertan hasi zuen bere ibilbidea Eukene Larrartek. Txirrindularitza mundutik ezagutzen genuen, baina denboraldi honetan literaturari buruzko sekzio bat eskaini digu. Irakurtzen dituen liburuek eragiten zizkioten hausnarketen inguruan aritu zaigu eta Sara Mesaren Un amor hautatu zuen lehen saiorako. Liburuko protagonista Nat Madrildik landa eremuko herri txiki batera joan da bizitzera. Ez zaio erraza egingo inguru berrira egokitzea. Kode sozial berriak ezagutuko ditu, sarri matxistak eta atzerakoiak direnak, eta kosta egingo zaio horiek ulertzea. Horri gainera, protagonista bera nahiko galduta etorri dela gehitu behar zaio, krisi pertsonal batean dagoelako. Baina badakizue urtero irailean beste hitzordu bat izaten dugula, Donostiako zinemaldia. Donostiatik egin genuen irratsaioa zinema jaialdiak iraun zuen bitartean. Hantxe aritu ginen Jesus Mari Lazkanorekin animaziozko film labur sakona egin zuen Natura Fugit. Eta sortzaileak berak azaldu zigun bidaia fisikoa izan zela, baina baita kontzeptuala eta etikoa ere. El regalo film laburra aurkeztu zigun Lara Izagirrek. Bere 6. film laburra Euskadiko Emakume Ijitoen elkartearekin egindako elkarlanetik jaio zen. Eta Lur Olaizolak bere aitaren heriotzak eragindako dolutik sortutako bariazioak film laburra aurkeztu zigun. Aitor Arregi eta Jose Mari Goenaga Maspalomas pelikulako zuzendariak ere etorri ziren gure zinemaldiko set berezira. Sekulako arrakasta lortu zuten. Filmak bi sari garrantzitsu eskuratu zituen. Zilarrezko maskorra, Joxe Ramon Soroiz aktorearen interpretazio protagonista onenari, eta Gehitu elkarteak ematen duen Sebastian saria. Ikus-entzunezko sektoreko eta arte eszenikoetako emakumeak zaintzeko asmoz hainbat elkarte sortu dira azken urteetan, horien artean Hemen elkartea. Baita ikus-entzunezkoen 50-50 berdintasunerako lurralde arteko 2025erako lantaldea deituriko erakundea ere. Irati Santiago eta Cristina Zorita Hemen elkarteko kideak etorri ziren guregana horiez hitz egitera. Eta nola ez, urtero bezala zinemaldi alternatiboko kideak gonbidatu genituen, hasi beharko gara irailerako hitzordua ere egiten. Baina zinemalditik gure ohiko laborategira itzuli ginen, hemendik elkarrizketa akustikoak egiteko zenbat eta zenbat talde etorri diren gure setera abestera eta sarraskiko galdera zorrotzak erantzutera. Neomak, Gartxot, Maria Molategi, Esan Ezin, Amaterra, Mikel Marquez, Maren, Sara Zozai, Arima Soul, Alai, Mugan, Ines Osinaga, Burutik, Malko, bueno, pila bat. Kontzertu ugaritarako sarrerak ere zozkatu ditugu. Ederra da entzuleei opariak helarazi ahal izatea. Adibidez, Saharari kantari kontzertu solidariorako sarrerak banatu genituenean. Aizue, eta zein ederra izan zen Baionako Lizeotik egindako irratsaioa. Desobedientziaren bidetik ekin zioten Baionako Bernat Etxepare Lizeoko ikasleek baxoa euskaraz egiteko ezintasunari. Parisek ez zuen azterketak euskaraz egiteko aukerarik eskaini nahi, eta hala ere, matematikako proba euskaraz erantzungo zutela iragarri zuten ikasleek. Erabakia hartu zutenetik gertatutakoak gertutik ezagutzeko lizeotik bertatik egin genuen irratsaioa. Irakasleen hitza jaso genuen eta baita ikasleena ere noski. Eta denek elkarrekin kantuan itxi genuen saio berezi hura, Maider Zigarroari esker. Hementxe zatitxo bat. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera. Gernikara ere joan ginen, Guggenheim Urdaibai proiektuak aurrera ez zuela egingo jakin eta biharamunean. Ospatzera joan ginen eta hunkigarria izan zen. Astran ederki hartu gintuzten. Edozein lekutan topatzen ditugu laborategiak ziur datorren denboraldian ere egingo ditugula irteeratxoak. Oso ondo, baina gaur gaurkoak, eh? Zer, nola emango diogu amaiera ikasturteari? Tira, Maite Tolosa abokatua dator, udako iruzurrik ohikoenak azalduko dizkigu. Eta nik azterketatxo bat prestatu dizuet, eh? Ea adi egon zareten arte eszenikoen gonbidatuen tarteetan kafe hutsa sekzioan hemendik pasa diren gonbidatuen aipuak hartu ditut eta horiei buruzko galderak egingo dizkizuet. Eta euskarazko true crime bat sortu duen Leire Padilla elkarrizketatuko dugu. Ba, entzuleok, uztailak 3 ditu gaur eta ostirala da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Oihana Maritorena Genbe, egunon. Egunon. Eta zuekin Noa Gaztañaga Oiarbide, egunon. Ui, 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 egunon. Egunon. Ai. Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Xabi Arrieta González, egunon zuri ere. Egunon bai. Eta Goiuri Ezeiza Arandi, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak mila, begiratu behar dut, 220garrena du. Goizak 10:17, uztailak 3, eta gu 6 hurrengo bi orduetan zuekin zazpigarren denboraldiko azken bigarren kafea egiteko. Ai, nostalgia puntuak sortzen dit edo pena edo tristura, ez dakit zer den, baina lasai, abuztuaren 31an bueltan izango gara entzuleok, eh? Zaldiak, Kattalin eta Nenufarraken bigarren aurrerapen kantua, lana udazken ingurura dator, Jugen lan luzearen ostean bigarren diskoa izango dute, baina dagoeneko hozkak entzun genuen, baita zaldiak ere, eta honen inguruan dagoen diseinu ederra ere. Ba, plataforma guztietan entzungai, hauxe Zaldiak. Eta gure txatean egunon gaztiak diote azken eguna, juhu, guk ere faltan botako zaituztegu. Aurten ez daude dantzak, ez te denborarik euki, baina lasai, iritsiko dira. Dantza zoragarria, ez dut oso ondo ulertu, aurten ez daude dantzak. Iaz ez zizkigun bidali Ah, egia, indio oker, ai, claro. Imitazioak egin ziten, bakoitzak nola egiten zuen dantza, eta Oso polita izan zen. Oso polita. Gazteok zuek lasai, prisik gabe lasai ibili, nekatuta egongo zeate eta. Lasai hitza ez dugu erabiliko irratsaio honetan mesedez. Atzo lasai hitzarekin komeriak izan genituen. Bai. Lasaitasunak ez zuen lasaitasunik ekarri. Hori da. Diana, zuri bentreska gustatzen zaizu? Joder. Ega luze bentreska. Bai, asko. Parrilla, Asko. parrillan, eh? Ederra. Gatza pixkatekin Ba, goza. hortxe dago. Benetan? Bai. Ez zenuten jan? Ze lotxa gutxi. Ez, azkenean jatetxe batera joan ginen. Ah, Aizi, atzo gauean ikaragarrizko euriteak izan zirela, Tolosan, Donostian eta Gipuzkoan eta Euskal Herria osoan. Bai, lo egongo nintzen ja. Ez zen euririk izan baino. Eta zer gertatu zen orduan? Ze den dena ez dizugu kontatuko. Norbaitek ez zuela sukaldean aritu nahi, ez? Holakon bat. Hori ere ez, hori ere, ez, Ah, hori hori ere eginda zegoen, baina. Ondo ginen, eh? Ondo ginen afaltzen. Bai, oso ondo. Oso ondo ginen. Txakolina ederki zegoen. Oso ondo egon ginen afaltzen eta kito. Baino bentreska bat ezin da hola hor utzi, ez? Ez, eske nahi genuen Bai, barkatu, ez. Bai, haserretzen ari naiz eta ja bertsioa kontatuko dut. Bota, bota. Hemen mahai hontako pertsona batek esan zuen, joan egin beharra daukat erabaki zer egin nahi dezuen. Eta orduan guk erabaki genuen Jatetxera joatea. jatetxe batera joatea eta tartean guk jatetxe horren erreserba bat egiten genuenean beste pertsona batek bentreska erosi zuen. Baina pertsona horrek esan zuen beak bentreska horri emango diola salida eta jango duela. Ni jango dut orduan. Ni gonbidatuko nago. Gaur bihar eta Bihar orduan- gauean nahi baduzu Jana. Etorri. Bai. Historia ez da horrela, baina Ui, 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 baina hortxe utziko dugu. <clears throat> Maite duten tartearekin hasi beharko dugu gaurko saioa ere, eta Oihanak ez du maite dut prestatu egi, eh? Ez? Ez, Oihana, azkeneko saioa da. Jo, gaurko erresa da. Nola Gaurko inda dator. horregatik? Inda dator? Bota Bai. ba, Xabi. Bai, nire. Azkeneko saioa, triste gaude. Ze gustora egongo Hori garen. esaten badut, esango didazu errepikatu dudala. Noizbait esan dugula, ai, ze peloteo, saioa, ze jatorrak eta hori guztia. Oihana bastante pelota da. Baina gaur, Gure gure azkeneko Gaina joan den astean esan nuen efemeriden ingurukoa, eta hori eta esan dut holako zerbait esaten ba, eh? Bueno, a ber. lepoa bihurtuko jat. Ba, Oihana, zuk ez zenuen atzo aspaldiko partez zerbait egin? Atzo? Ah, ez? Ah, bueno, bai baina bezperan ere pixkat. Eta, bueno. Bai, hori ere pentsatu dut, baina esan dut, hau ere esan izan dut. Ah, bale, ba, Bueno, berdin du. Jo, eh? Ez zela- Haze komeriak ez eta Ez diat errepikatzen uzten. saioan, eh? Ai, gaixoa, Oihana, eske dena Bai. oztopoak jartzen dizkiogu. Nahi bazu gaztea eta gero. Hori zen, asmoa, keinua hori zen, eh, zuek astea. Venga, noa, bota. Venga, no. Ez, ba, nik esan dut. Zuk asko daukazula gaur. Eh? Asko daukazula gaur. Ez, osea, ez, de hecho ez. Osea, nire maite duta dela dia. Oh. Egitan, egitan. Esan duzu maite dutak da? Maite dutak, Maite dutak, maite ditutela. hori da. Bai, gogoratzen naiz nire lehenengo maite duta etorri nintzanen, Julen Barkatu, Bastante. eta azaldu zidaten. From the creators of Of. nere maite duta da biharko maite duta. Biharko aizu, Iristen da, nere maite duta maite dutak dira. Hobea izan zen. Biharko maite duta hobea izan zen, ze beste poetika bat zekan. Bueno, utziko diogu argudiatzen. Hoi da, bai, esan behar nun gogoratzen Garatu. naizela, nere lehenengo maite duta azaldu zidatela, Goiuri eta Julenek, porque esan zidaten, bai, guk egiten hemen sekzio berezi bat ez dakitetan, digo, jo. Eta azaldu nintzen zidaten, eta egia da, Julen hasi zan, eta esan nun, ostra, ze preparatu daukan. <laughs> Eta gero, adibidez, Goiurik esan zuen trikauntak maite zitula. Eta orduan lasaitu nintzen, baina ez, Hori oso landua zen, hori Maila bajua zegoela eta. Maila bajua ez, esan nun, bale, hau ezagutzet, bale, bai eta nire lehenengo maite duta egia esan ez goatzen. Baina esan nun, ai, beida, ba, ondo. Ta azkenen baita iruditzen zaidala, nolabaiteko, ez dakit, anekdotak bezala, ze ni maite dutakin gero etxea joten naiz eta kontatu dizkiet nire gurasoei, nire lagunei, ez dakit ze, ta hoi dira gauzak igual garrantziatzen nila ematen leheno, baina oain maite dutakin hasten zea pentsatzen eta esaten duzu, ah, hoi da. Ta hoi, ez? Bueno, noa. Ba, onartutzat joko dugu. <laughs> Maila altukoa esaten duzuna da. Ez dakit. Ez, aurpegi hori, Juri. Bai, ondo dago. Ondo dago. Mira, gustatu zait, ze nik ez nuen gogoan trikauntana aipatu nuela, eta berresten dut. Harritu zitela, porque esan zenuen orain dela gutxi deskubritu zenituela bezala, eta nik grazia egin ziten ze esan, jo, ba, nik aspalditikan, baina ez, baina esan, ze jatorra, Goiuri. <laughs> Ez que oso jatorrak gara, bai. Bai, bastante jatorrak. Bai, Goiuri lehenengo esaldia, hola ezagutu nion Goiuriri. Bai, sartu zan eta esan zuen, lasai, hemen oso ondo ongo zea, oso jatorrak gara. Mira. Bai, eta egia Eta berresten duzu zuk Eta gero esan zuen, ni Goiuri. Bai, ez zidan izena esan, sartu zan Goiuri azkenekoa da. Hemen oso ondo ongo zea, oso jatorrak gara. Eta ni, ah, bale, bale. Bueno, hori da, informazio garrantzitsua. Ez, baina askotan holako gauzak lasaitu ite dizu, esaten duzu, ah, bira, bale, ba, bai, ze segura etorri dan neska hau. Eta, bai. Bai. Urtean zehar zalantzan jarri dute, esaldi hori <laughs> une batzuetan. Baina orokorrean oso jatorra Ni beti bai. buru neukiete. Ah, bale. Ze polita. Eneko Iturbe, Otamendi, zein da zure maite duta? Ba, bira, nik gaur maite duteza dakat. Eta nere maite duteza dira zenbaki kapikuak. Barkatu. Ba, zenbaki kapikuak. Eta zergatik? Ez dakit, estetikoki ez dira niretzako erakargarriak. Ez que onena zea, Eneko. Ez que ez dakizu inoiz zer botako duen. Ni erabat desados, eh? Hurrengo denboraldiko lehenengo atala. Oso kapikulo, Kapikua. oi, kapikua. Egia da. Aste guztian noa pentsatzen, baina ez dakit noiz esan, eh? Oh. Kalkulak egiten joan naiz egunero. Egia da. Abuztuaren 31, itzuliko gara 1221 zenbakidun programarekin. Ah? Ba, niri gustatzen zaizkit. Niri ere Ba, gustatzen Nire zaizkit. kiston pakea ematen diate Ah, daude batzuk oso itxusi dela, eh? Nei ez, nei kapikuak ez. Agian dago ezepzio bat, esango bai, ezepzio bat dago, Bai. dala 77, Ah. baina bezala Eta zergatik? Beste zenbaki bat nuen buruan. Bai, 77 oso itxusi. Ai, ba, neri justo 13, 12. Bai, Ez. neri Eneko hori 666. Deabruaren zenbakia. <laughs> Hori da, Enekoren zenbaki gustukoena. Bai, zuk uste. Eneko, dakizu, Ba, Enekok oso arima beltza daukazula zuk. Ja, bai, hori egia da. <laughs> Bueno, bale, ba, zenbaki kapikoak ez dakit, bueno, aizue, txatean jarri zer iruditzen zaizuen, nik egia esan ez dut inoiz pentsatu ez gustatzen zaizkidala eta ez da, ba, gorroto ditudala, berez. Ah, ze bitxia. Zenbaki kapikuekiko Bai, pasioa edo Pasioa, ez hoi da, pasioa, hoi da, hoi da. kasu honetan. Bale, bale. Bueno, Xabi, ba, orduan zuk zer maite duzu? Nik maite dut aitzakia, edozein aitzakiakin iteian afariak. <laughs> Edo zer daola afaria itea. Hoi da plan bat iruditzen zait, eta ez gaur zer daukau, hau, ba, afaldu. Ez daukazu ezer, afaldu. Eta ya está. Eta igual, peligrosonak, zailenak, horiek dira, eh? Arazo gehien sortzitunak. Nahi gabe gertatzen diren horiek. Bai, bai. Egunean etorri lanera, eta bueno, gaur afaldu eta bale. <laughs> Ezin ez ez esan. Ez, ez. Ai, etxe santu honetan. Ah, gero beti ondo pasatzea, eh? Azkeneko 3, 4, 5 afariak. Batzuk beste batzuk baino hobeto pasa dute. Manolek joko asko ematen du afarietan. Jo, boteia hartzen duenean. Bai. Hala ere, denboraldi hontako afarietako MVP, nik Akaitzi emango nioke, eh? Ze egin genuen, ba, kolaboratzaile aurkezleen afari bat, eta Akaitz etorri zen, eta Hori ere improvisatu izan zen, ez? Hori Marcos Tedin hemen zegoelako Hori da, izan zen. Ah. Marcos Tedin Argentinatik zetorrela, eta bueno, ba, egingo genuela zerbait, eta Afari hori da 8, 10, Hor ere Oihana Kale. Ama luze azaldu zela. Asko Hogeita bat uste dut izan ginela. Asko izan ginen, bai. Bai. Igual 22 kapikua izan dadin. <laughs> Eneko Izorrai, 22 izan. Hor hasi zen Goiuriren depresioa. Egia da. Egun hartan izan zen, eh? Bai. Zer? Zer? Zure urteako afaria egia esaten. Ez, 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 ez. Bale, bale, hori da, orduan ez. Bai. No igual ez zegoen oraindik. Hori da, ez da, ez da. Ah, nola ez ez? Gure Bai. pipiolen iritsiera oso eskalonatu izan da. Marcos Tedin etorri zanean zu ez Ez, zeuden? noa ez zeon. Ez, egia da. Ah. Xabi iritsi berri. Ni bai, hoi da. Ah. Egia, egia. Horregatik, Bai, bai, Goiuren oso. depresioa nik lotzen nun Bai, bai. bere Ah, Ah, ba, orduan gaizki ari dira, ondo ari zara noa. Nik ere Ondo, ondo. nahastuta neuzkan. Goiurik jaso zuen informazio bat bere bizitza betiko aldatuko zuena. Bai, guztiz. Eta izan zen nere urtetako afarian, bai. Ah, bai. Ostia, eneko hain jendeatua zertaz ari gen. A ber, Goiuri. esan egin behar dituzue gauza gehiago. Ez, baina Ze nik ez dakit zertaz ari Egia zaten. da. Eta entzuleek ere ez. Bai, Egia da, egia da. Eta nola entzuleak ez dira enteratzen ari, Oihanak bere maite duta botako du. <laughs> Bai, ze gai hau itxi egin behar dugu, ze, claro, zuk esan duzu, jo, entzulek ez dakite zertaz ari Ba, begira, zareten. ez zaizkit gustatzen momentu hauek. Hala, hortxe, kanpoan sentitzen zarenean eta galdetuta gainera kanpora sentiarazten zaituzte. Hala, hurrengoa. Arrazoia daukazu. Arrazoia Ez, daukazu. ez da, maite dut eza. Listo. Arrazoia daukazu. Libratu naiz. Bale, arrazoia daukazu, nik be, nahi bazu pista bat ematen dizut. Ez, Ez da eman. ez du jakin behar. Ez dion esan behar ezer. A ber. Ai, gainera ez zidan esan behar ezer. Hemen giroa arraro dago, Iñigo, jarri musika. Ui, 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 entzuleok urteko azkena eta ze irrati kalitatezkoa egiten ari gara. Bale, ba, Oihanaren maite duta da, maite dut eza da, gauza kontatu eta enteratzen ez denean gauzetaz hemen. Eta batez ere uzten duzunean hor, esan nahi duzue, baina ez duzue esaten, baina jarraitzen duzue, eta esaten duzue, a ber, baina kontatuko duzue edo ez. Eta are gehiago entzuleentzat, eh? Oihana, entzuleentzat soluziorik ez daukat. Zuretzat bai. Saioa bukatzean, Ez da justua Xabik kroketa bat ordaindu behar du. Ah! Eta hor azal diezazukegu. Baina entzule gaixoa. Baina entzuleok barkatu, nik kontatuko nizueke, baina informazio horrek inplikatzen du mahai honetan eserita dagoen pertsona baten ohore eskubidea. Honeko atzeit, eneko maite dut bat izala, nola zan zuk sekretoak jakitea maite dut. Ah, bai. Bai, ez da? Bai, nei gustatzen zitzaidela, nik sekreto jakitea eta besteak sekreto hori ez jakitea eta agian hitz egitea pertsona batez eta ez, pentsa, nik burun pentsatzea, jo, pertsona honek ez daki nik zer dakiten beste pertsona horretaz. Bai, antzeko zer da, bai. Bueno, sí. Goiuri, zure maite duta da, ze Oihanak ja bota du, ez da? Bota zuk zurea. Zure txanda da. Ah, bukatu nahi du. Ah, bukatu nahi duzu, barkatu. Venga, ba, nik nire maite duta Goiurirenarekin ez zapaltzeko edo kontu igualetan murgiltzeko. Nire maite dutak ez dauka zerikusirik irratsaioarekin, eh? Ah, ez. Ez. Beraz, zapaldu dezakezu hori bazenuen buruan. Bale, ba nik maite dut, maite ditut, maiteko ditut eta faltan botako ditut. Maite dut kolektibo hauek eta hemen Xabi Eneko eta Noa eseritzea gurekin maite duten tarte hau egitea eta faltan botako dut hona iritsi eta ikusten mundu guztia hor potro jorran eserita, tertulian, ze batetik Oihana pentsatuko duzun bezala iritsi da. Venga people, hasi lanean. Baina bestalde ikusten dituzu hor, hain gustora, amonak herritan, udan kanpora fresko hartzera ateratzen diren bezalaxe, eta bai, pena ematen dit denboraldia bukatzeak, eta ematen dit pena, horrelako mahai inguru zabalak ez direla errez gertatuko. Bien bitartean Tolosako alkatea hortxe dabil, lanean, gizajoa, gure atetik pasa berri. Oye, ikusi duzu zertan ari den? Bai, trafiko normatiba berria ezarri du Tolosako udalak eta alkatea bera ari da baieztatzen eta ikuskatzen kotxez kotxe, ea erretrobisoreak jasota dauden, Bai. autobusa behar bezala igaro dadin. Hau, Hoi da lana, ondo egitea. hau da alkate bat. egitea. Hau da alkate bat, bestea txorroa da. Baina tira, ba, jarraituko dute maite dutarekin, ze ez dut erdizka utzi nahi. Ba, bai, ba, faltan botako dudala, uste dut faltan botako dugula, horrelako maite dute kolektiboak egitea, eta horrelako, ba, giro xelebre izatea hemen, konturatzea batzutan jende asko daudela eta gorputz usainak ere badaudela, eta ateak iriki behar izatea pixkat ventilatzeko. Pixkat. Konturatzea Imanolekin lehenengo gehien sartzen zena Eneko zela, gero ja Xabi izan zela, Noarekin ez da hainbeste, bai, Noak badu gaitasun bat hola jendea kudeatzen jakiteko. Bai. Xea, sorgin... Pullitak ondo sartzeko. Bai, eta sorgin izakera hori ere badauka. Baina sorgina ona da, eh? Bai, badauka. Ba hori, ba faltan botako ditugula maite dut kolektibo hauek eta hemen energia hau guztia. Baina oraindik barkatuko diazue, baina udara bukatu aurretik afaritxo bat egin beharko dugu, puta ventreska bat jar dezagun parrillan bestela, nik ez dut urtea ondo bukatuko, eh? Geratuko gea, ventreska jateko. Bai, eta bonbak baita. Eta bonbak. Jo, bomba, Jo, baiek, hombre. tarta, palmera... Bai, bete. Jo. Goiuri ez Zarandia zein da zure maite duta? Unibertsitatera sartzeko azterketan zeroaren aldeko apustua egin dute aurten Euskal Herriko ikasleek. Batetik, argi geratu delako A ereduak ez duela euskalduntzen eta beraz, eredu horren alde egiteak zeroaren aldeko apustua dakarrelako. Zeroaren aldeko apustua egitea da epaitegietara jotzea euskara azterketetako emaitzak aintzat ez hartzeko eskatzeko. Zeroaren aldeko apustua da euskarari gainerako ikasgaien pareko garrantzia ez ematea. Dira. Baina ez dira bakarrak izan. Bernat Etxepare Lizeoko ikasleek ere zeroaren aldeko apustua egin zuten. Baxoako azterketa euskaraz erantzungo zutela jakinarazi zuten, jakinda horrela beraien azterketak zuzenduko ez zituztela eta jakinda horrek zein ondorio zituen. Hau da, zero aterako zutela. Eskaera erraza zen ulertzeko. Euskaraz ikasten dute eta beraz, euskaraz egin nahi dituzte azterketak. Hain gauza txikia eta hain gauza handia. Baina hauxe da gure herriaren errealitatea. Honetan ere, ditxosozko mugak desberdintasunak sortzen dituela. Baina gauza bat aitortu behar diet USAPeko probeko zeroei. Horiei esker, mugak muga, gertuago sentitu ditudala Ipar Euskal Herriko ikasleak Bilbokoak baino. Azkenean, eskerrak eman beharko dizkiet. Ez genekien eta zeroa zen gure territorio libre bakarra. Boom! Entzuleok, Goiuri Ezeizarandia beti bezala fin eta zorrotz. Ba, azken maite dut bat daukagu tarte honekin amaitzeko. Gorka Santestebanek bi maite dut bidali dizkigu. Ara? Bata 7 minutu terdikoa. Ui, ui, podcast bat da. Bai, eta ze Gorka hori pixka luzetxo. Eta orduan ja, 2 minutu eta hogeikoa helarazi digu. Eta honekin... Trailerra, ez? Bai, trailerra. Eta ez da trailerra. Gorka Santestebanen denboraldi amaierako maite duta. Kaixo, egunon, Iñigo, egunon. Bueno, egunon, ekipo. Bueno, ba, ja da bigarren kafeko azkengo saioa, eta, bueno, saiatuko naiz 3-4 minututan deskribatzen. Ba oso ondo jun da, 7. denboraldia, oso elkarrizketa onak, eta bai, musikari onak, eta, Bueno, zer esan badet, ba, maite zaituztet, pilo bat izan zarete nire goizeko terapeutak, Eta bai, hemen ez dago ez da sekreturik, Así que, ba, hementxe nago, etxen orain gosaltzen, bilera portala egin aurretik, eta horixe, ba, ederra izan da, ikasten hartu dago ere, eta segi lanean, Irratsaio bat egitea euskeraz eta egunero 2 ordu, prestatzea ere makala da. Bai, agur bat Noa, agur bat Xabi, agur bat Eneko, agur bat Goiuri, agur bat Oiana, Eta den denok ondo pasa uda. Eta nire maite duta da, ba egun hauetan zenbat lan daukaen herrian, atzo San Esteban eguna izan zan, eta festa polita egin zan Andion, eta bajada, eta bate beste, eta bai. Baina notatzen da geroz eta gehiago nekea eta festa gutxi gustatzen zaidala, eta baina bueno. Así que musika bat denentzako, eta azkenik, non nahi zue postal bidali, edo Torremolinosetik, edo iraileko lehenengo astean nire laua eta Tarragonatik. <laughs> Bueno, musika bat, ondo pasau da, aio! Muxo handi bat, Gorkari, zuk ere ondo pasau da, eta postala bidali nahi duzun tokitik, Gorka, ze guk postalak maite ditugu. Eta akaso zure postala jasotzean, postal berriak sortzen ariko naiz ni, beraz, nahi duzunean, bidali. Hemendik diote, baina Gorka zer da, Naiz Irratiko zuzendaria balorazio bilera bat ematen zuen. <laughs> Ba, ez duzu entzun Indioker aurretik bidali duen 7 minutu eta 43 segundukoa. Kutxa mahairako boletina. Hor, ba, zegoen momentu bat oso ona, ai, noa, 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 noa. Nik uste dut berreskuratu beharko genukeela momentu hori bakarrik, noa. Uste didazu, eske, Bai. momentazo bat izan da, Eske Hemen. beti pasatzen gauza hauekin, baina Goiuri. bueno. Nik bai, Ai, Goiuri, Goiuri. Ez zaizkit gustatzen, Gure. hau gauzak hola ondo esatea. Bigarren kafeko Osea, nahiago dut gauza bakarrik gaizki egiten esatea, eta ondo egiten duten isilik gelditzea. Zuri gauzak Bai, ondo osea, igual, egin dituzula esateak hoi lotxa da. ematen dizu. Osea, nahiago dut ezer ez esatea. Osea, gauzak ondo egiten baldin banao, utzi. Bai, eh? Bai, no sé, ez dakit. Bueno, Nik beste batzuk ulertzen dizut, balidazioarekin badago adibidez. Bueno, niri ere gertatzen zait losintxak edo Gaizki ez dut hartzen, eh? gauza onak jasotzeak lotsa edo bai, sortzen duela orduan. Ez jakitea hori kudeatzen. Nahi behin lagun batek esan zidan, tio, baina eske esan dizue zerbait ona eta ez diozu ez eskerrik asko esan. Ez como, jo, eske, ja, niretzako eskerrik asko esatea da onartzea baietz. Hortan ona naizela edo hau ondo egin dudala, orduan da como, ba, osea, osea, ba, que, na, Zerbait Bueno, hori bai. oso arraroa egin duzula, o, ez dala zure mailakoa. Ta eske, zerbait ondo egin duzu, pues, egin duzu zerbait top. Ta batzuetan ikuste gauza bat dala sinplea, eta nahiago dut hor, maila batean jun, konstante. Ez dakit. Ados. Zaldiak trostan nola. Ba, nik berreskuratu nahi nuen zera Gorkaren Noa momentua. Eman, eta, bueno, ba hori asko gustatzen zaigu, Goiuri. Baina hemen Goiuri ari da. Noa izan da Goiuri baino lehen? Xabi eta gero zan nerea. Ez dakit, ez Mailan ordenen zijoan, uste dut. Indu. Oiana, ni, Goiuri, Xabi. Ah, hau zan, hau zan. Noa, Noa, Noa. Esan du, eh? Bueno, Noa. Ba, zuk ere. Listo, horrekin nahikoa dugu, ez? Entzuleok 10:40, ba, Xabi Noa eta Eneko agurtu egingo ditugu tarte batean behintzat. Nik uste dut saioa amaitu aurretik berriro egingo dugula Kutxipanda pixka bat, baina gero zuk Xabi etorri behar duzu gainera elkarrizketa bat gidatzera, eta ziur oso ondo gidatuko duzula entrevista hori, ze iritsi zinenetik gaur arte, jo, zenbat hobetu duzun, ze entrevista onak egin dituzun Xabi, kazetari bezala zenbat hazi zaren, nagusi ari zara, eh? Ez dizut esango. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Uda da gehien bidaiatzen dugun urtaroa. Lo egiteko tokiak erreserbatzen ditugu, wifi sare publikoak erabiltzen ditugu, eta orokorren erlaxatuago gaude. Eta momentu hau aprobetxatzen dute iruzurgileek jendea engaiatzen saiatzeko. Horregatik gaur bigarren kafean udan egiten diren iruzur ohikoenei buruz hitz egingo dugu. Horiek nola identifikatu, hauen aurrean zein eskubide ditugun, eta biktima izan bagara zer egin dezakegun jakiteko. Eta horretarako gurekin dugu Ema Abokatuakeko Maite Tolosa, egun on. Egun on. Beldurra sartzera zatoz? Ez, ez, ez. Ah, eskerrak, eskerrak. Informazioa ematea informazioa ematea, bai, bai. Orduan jendea lasaitzera. Bai, hori da. Ze informazioak eta jakiteak ematen dizkigu erramintak lasaiago bizitzeko. Bai, saiatu behintzat, bai. Ados. Bai, azkenen zuk esan bezala ez, iruzurgile asko behintzat profesionalak die, orduan, ba, bueno, ba, garaian arabera egokitze dituzte beraien iruzurrak, eta udan, ba, bueno, ba, oporrak diela, bueno, lasaiago gaude, orduan pixkat esango genuke, ba, atentzio hori edo, bueno, bai, jaitsi egiten degula, eta hauxe da justo, ba, beraiek aprobetxatzen dutena, ba, iruzur egiteko edo gu behintzat engainatzen saiatzeko. Bueno, ba, orduan, esan dugun bezala, beldurrik ez dugu sartuko, bai. Lasaituko gara, baina egia da, kontuan hartu behar dugula, ba, bueno, uda izaten dela, ba, hola denboraldi garrantzitsu bat, horrelako kontuetarako. Zein da? Hola, jakin dezakezu erantzuten zein den iruzur ohikoena? Bueno, asko daude egia esan. Orduan, nahiko zaila da, baina bueno, ohikoenetako bat behintzat izan daiteke, zuk ustez existitzen dan erreserba bat egitea lo egiteko, eta gero ez da existitzen. O, bueno, oso merke saltzen dien bidaia paketeak, ez? Pentsatzen dezula txoio bat aurkitu dezula, eta gero ba, igual ez da hain txoioa, ez? Duela gutxi, ez dakit entzungo zenuten, baina bai atea zan, notizi bat, bueno, bidaia agentzia batek, ez, bueno, bidaia agentzia hau baita ere influencerrek, promozionatu zuten, o, bueno, bai, iragarkiak egin zituzten, ba, 40%ko, deskontuakin saltu zituzten, eta bar Total, ba, bueno, beraien jarraitzaileek edo, bueno, jendeak, ba, Zazpi Hegaldi izena zun enpresa honek, kontratatu zituen bere zerbitzuak esango dugu, eta behin erosketa egin da gero, ba, kontuatu zian, ba, ez zizkiela, bueno, enpresa honek ez zitula bidaltzen, ba, hegaldietako, Bai, billeteak bai, eta, bai. billeteak, erreserbak, Bai. lokalizadoreak eta bar, ez zizkiela bidali, eta orduan, ba, erosi zuten hori, ba, ez zala existitzen, ez? Oso haserre nago gai horrekin, ze gero ez zuten barkamenik eskatu. Hori da. Eta, Bueno, bai, eta asko haserretzen nau horrek. Eta ikusi beharko zan baita ere, ez, igual influencerrak norarteko erantzukizuna daukaten, ez? Ze azkenen beraiek baita ere ari dira publikatzen edo bai, publizitatea izai egiten enpresa bati, beraiek hortik ere dirua lortzen dute, tan gutxienez aseguratu beharko lukete, ez, existitzen dala. Igual beste saio baterako ere eman lezake. Ez, baina, bai, Gai honek, Edo baina, baterako, bai. Baina egia da, zalantzarik gabe. Ikusi nuen nik, kontu hau, Valentziako influencer baten Instagramean ikusi nuen nik, berak nola, iragartzen zuen, eta oso azkarra izan zen, osea, berehalaxe, jakin zuen jendeak, segituan atera zen. bueno, iruzurra zela, eta batetik haserretzen nau, bueno, ba, pertsona horrek, ba, influencer honen kasuan, eta bueno, nola iruzurra, parte hartu zuen, izena esango dugu, Teresa Andrés izena du, harritzen nau batetik Teresa Andresek pentsatzen duelako badaukala managerra, badaukadalako, agentzia bat atzetik, atzetik, ez. eta agentzia horrek ziurtatu behar duela, ba, onartzen duenean kontratu bat, ba, Zazpi Hegaldi enpresa honekin, bueno, zer dagoen horren atzean, ze gero gainera, beraien webgunea gero itxi egin zuten, Zazpi Hegaldi enpresa honek, baino, oso agerikoa zen gezurretako webgune bat zela. Hor, ez Bai, ez zegoen duzula aditua izan behar, ez, jakiteko Hoi da, webgune bai, bai. hori ez dela Bai, ikusten zen, benetakoa. hor, bai, hor ez zela profesional batzuena, hor ez zegoela ez dakit ez datu babeserako aipamenik, horrelako gauzak orduan batetik, ba, ez dakit influencer honen atzean dagoen taldeak zer egin zuen, baino gero, agerian geratu zenean iruzur bat zela, eta emakume hau, Teresa bizi da, ba, hortaz. Osea, bizi da, bere jarraitzaileei esker, bere jarraitzaileek berak saltzen dituen produktuak erosten dituztelako. Eta gero, ba, gaur da eguna oraindik emakume honek ez duela publikoki barkamenik eskatu, eta bere jarraitzaile batzuk dirua galdu zuten iruzur honetan. Claro. Bai, bai. Ta, bueno, gero beste bigarren puntu bat edo ongo litzekena zan, ba, bueno, gure kabuz kontratatzen ditegun, bueno, alojamentuak edo, ze azkenen, bueno, ze bilaketa egiten ditegun jarraipena egitea nahiko, bueno, adituak dienentzat behintzat nahiko erresa izan daiteke, ba, cookieak onartzen ditugunen, edo, bestelako bilaketak egiten ditugunen, azkenen iruzurgilek egiten dutena da, rastreatu esango dugu, guk ze nahi degun, ze bilatzen dugun, eta gero horren arabera egiten dutena da, beste, alojamentu batzuk, ematen dituzten, anuntzio horiek kopiatzen dituzte, beraienak balira bezala saltzen dituzte, Ba, zu amoan erortzeko esango dugu, ez? Eta bai gero saiatzen diela, behin ja ikusten dutenen jendea interesauta egon daitekela, WhatsApp, Telegram edo beste plataforma batzutara konversazioa eramaten saiatzen dira, azkenen hor kontsumitzaileak ez dagolako hain babestuta, ez? Ze, bueno, denok ezagutzen ditugun plataformetan, badiez ordainketak egiteko, pasarela seguruak edo egoten dira, nolabait, babesteko diru hori benetan, guk uste dugun hortara dijoala, ez? Baina ja hortik ateratzen geanen, kontsumitzailea baita ere babesgabe dago eta beraiek badakite hori eta noski beti hori bilatzen dute. Kasu hauetan, zer egin dezakegu? Hau da, topatzen bagara, holako egoera batean. Lehenengo gomendia izango litzake gauzak egin baino lehen bi aldiz pentsatzea. Egie da hala ere, esan nahi dut, denok pentsatzen dugu, ez, inoiz ez gehala holako zerbaitetan eroriko, nola ba, ez? Denok dakigu ze arrisku dauzkan internetak, ze gauzakin kontuz ibili behar dugun, baino beraiek hortara dedikatzen dira, iruzurgileak esan nahi dut, oso prestatuta daude, badakite nola egin, zer ez egin, ze itxura eman, konfiantza nola eman, eta bar. Orduan, gomendioa izango zan, Ez fidatu, ez fidatu. Bai, ez fidatu, baino Aurrekoan Izortze Santin zientzialariak, bigarren kafean, esan zigun, gaixotasunekin, ez? Minbiziaz ari ginen zehazki eta beti, medikamenturik onena prebentzioa zela, ez? Aipatu zuen, hemen ere. Bai, antzeko zerbait, Antzeko zerbait. berdina. Eta behin ja erori baldin bazea, ahalik eta froga gehien lortzen saiatu, ez? Ez dakit, WhatsApp bidez konversazioak eduki baldin badituzu, depende ordainketa nola egin dezun, baino egia da, bueno, eta salaketa jarri noski, ez? Baino, egia da nahiko konplikatua dela. Salaketa hauek nolabaitera iristen dira? Zaila da. Ze azkenen zuk salaketa bat jartzen dezunen, eta gehiago iruzur bat baldin bada, zuk esan behar duzu zeinek nork engainatu zaitun, ez? Eta zuk, beraiek erabiltzen dituzten, enpresan izenak edo ez baldin badia existitzen, askotan ez diela existitzen, horregatik da, iruzurra, ez dia existitzen, ez dakizu zeinekin hitz egin dezun, porque igual izena izenak esan dizkizu, baina igual ez da ere ez dia benetakoak, eta askotan ez da ere ez dituzte esaten, ez? Ez goaz galdetzen jendearen izena izenak. Orduan, egia da, investigazio lan hori nahiko konplejoa, izaten dala, eta, bueno, baita ere egia da, ertzaintzak edo poliziak edo investigatu behar duten pertsonak baita ere oso errex ixten dituztela kasuak. Bueno, orduan jarriko gara, uda iristear da, nik nere oporrak nahi ditut, topatu nahi dut zerbait, eta sartzen naiz webgune batean. Eta iruditzen zait, hemen gauza interesgarriak, daudela. Zer begiratu behar dugu webgune horretan? Lehenengoa, lehen zuk, zerbait aipatu duzu, ez? Lehenengoa izango zan, normalen webguneak azpiko, faldoian edo eukitzen dute abiso legal edo jartzen duen, apartado bat, eta bertan azaldu beharko luke enpresan izena, zifa, pertsonan DNI-a bezala identifikatzeko balio diguna, eta helbidea zein dan, ez? Horrez gain baita ere U R L-ean edo, interneten jartzen dan helbide horretan, punto es, punto eus beharrean punto net baldin badauka, edo karaktere bereziak baldin badauzka baita ere, deskonfiatzeko, zantzuak izango lirateke. Eta azkenik, lehen esan dugun bezala, ordainketa metodoei dagokionez, ez izatea ordainketa hori kripto txanponetan edo transferentzia bidez, baizik izatea, pasarela seguru batean o PayPal bidez edo holako modun batekin. Iruzurgileek udako aldi baterako lanpostuen bilaketak ere entzun dugu, erabiltzen dituztela iruzurre egiteko. Bai. Hau da, ja, gaiztakeriaren gaiztakeria. Bai. Azkenen, jendean, kasu hontan behintzat, jendean daukan beharretaz aprobetxatzen dira, ez? Ze zuk, ze pentsatuko duzu, lana bilatu nahi duzu, iragarkia ikusten ditezu, eta, interesatzen bazaizu, ez? Ze pentsatuko duzu horren atzean baita ere iruzur bat egon daitekela? Ba, bai, egon daiteke. Eta bai, azken aldin atera dira, notiziak, adibidez, sorosleen, iragarkiak jarri dituzte, sorosleak behar diela eta gero ikusi da ez dala benetakoa, edo hotelek kontratatu behar zutela pertsonala eta hori ere ez dala benetakoa izan, eta azkenen honen bitartez saiatzen diena da jendean datu pertsonalak lortzen, bankuko kontu korronteko zenbakiak eta abar, eta horren atzetik dirua lortzen. Ze pena, ze hor hemen, lerro artean dagoena da, Aprobetxatzen dutela zaurgarritasuna, ez? Zu zaude, ba, edo lan bila ari zarelako behar duzulako soldata bat, edo ezin duzulako ordaindu beste nonbait ordainduko zenuken bidaia bat, edo hau da, jendearen egoera zaurgarria aprobetxatzen dute. Bai, eta jendearen beharrak. Ze azkenen zu beharrean zaudenean, behar dezu eta hori lortzeko ahal dezuna egiten duzu, ez? Ta egotea gero beti dago, ez? Jendeak esaten du, eske nik uste nun benetakoa zala, konfiatu nun, ez? Bai. Bere zala behar luke. Claro. Eta ez luke ezer txarrik gertatu behar. Baina gaur egun eta internetakin batez ere, pues, hau, egoera hau, ba, bueno, ba, iruzurgilentzat erraztu egin da, eta tamalez, ba, beharra daukatenentzat zaildu, ez? Ze, ja ez dakizu, ja ikusten dezuna ere, ez dakizu benetakoa dan edo ez, orduan, bueno, ba, bai. Eta gero ze pena baita ere lotsaren elementua sartzen delako hor, ez? Gero pentsatzen dut jendeari baita, ba, no, lotsa puntu bat emango diola onartzeak engainatu naute, bai. Bai, ze denok dakigu ze ez dan egin behar, ez? Baina gero ez da hain erresa. Bai. Ze, ba, egunan arabera denok ez da ere ez dauzkagu egun berdinak, batzutan egon gaitezke, ba, ez dakit, nekatuago, o atentzio gutxiagorekin, eta lotxan kontzeptua, bueno, lotxa elementu hori sartzen danean ekuazioan, ba, egia da, ba, gauzak zaildu egiten diela, ze lotxa ematen dizu esatea zure ondokoari, zure lagunari, edozeini, ez? Ze denok dakigu ze ez dan egin behar, baino, ba ez da erresa. Gero batzuetan egoten dira horrelako kasuetan, ez dakit hemen kontsumitzailearen bulegoa edo, horrelako ez dakit heldulekuren bat gertatzen bazaizu, ba, laguntza eskatzeko behintzat, nahiz eta, bueno, salaketaren aipatu dugu askotan, ba, azkarregi ixten direla, baina badago zerbait? Bai, badago, eta telefono bat ere jarrita, daukate, ba, bueno, beharra daukanari, laguntzeko, eta azkenen baita ere kontsumitzaileen elkarteak dira, ba, egon daitezkeen, iruzur hauetaz, informazioa, ematen dutenak, ze azkenen, ba, egunerokotasunean, denetik ikusten dute, eta bai, aukera hori ere badago. Zein da zuk horrela, bueno, ez dakit egokitu zaizun, iruzurren, baten berri izatea, horrela zerbait, arraro xamarra edo atentzioa eman dizuna? Iruzurra baino gehiago, nik uste, bueno, lapurreta bat izan zala esango nuke, baina egia da oso, bueno, atentzio asko deitu zidala eta izan zan, lagun batzuk joan zien duela pare bat urte edo oporretan, alokatu zutenez, denok, bueno, egin izan ohi dugun bezala, kotxe bat, alkilerrekoa. Eta alojamentu batetik bestera joateko, ba, orduak askotan ez dute koinziditzen, ze bat oso goiz utzi behar duzu, eta bestea arratsaldean beranduago, orduan tarte ordu hil horiek ez, ba, azkarrago pasatzeko hondartzara joatea erabaki zuten eta maletak utzi zituzten kotxean, maleteroan. Bueltatu zian, dena normal zeon, kotxea itxuraz ondo zegon, jun zian bigarren alojamentu hortara, eta maletero ireki zutenean maleteroan ez zegoen ezer. Eta jun zian, hango poliziarengana salaketa jartzea, eta esan zioten udara hortan asko ari zala gertatzen, Ah, bai. eta lapurrek egiten zutena zala aplikazio baten bitartez, ja hartuta zeuzkatela, alkilerreko kotxe edo enpresa horren, ba, ez dakit datuak edo kodigoa edo dana dalakoa, eta orduan sarraila behartu beharrik izan gabe, aplikazioan bitartez irekitzen zituztela, orduan, claro, zuk itxuraz ez zenuen ez ikusten. Claro. Dena normal zegon, bakarrik, ba, maleta falta ziala, bueno, bakarrik. Claro. Orduan, bueno, denetik pasatzen da udaran. Kotxeekin entzuna daukat baita ere, alokatzen dituzun kotxeekin, gomendatzen dutela beti, erabili aurretik grabatzea badezpada, ze gero batzuetan, alokairuzko enpresa batzuk saiatzen dira, ez? Zuri, esaten. esaten, ah, zuk egin diozu, ez dakit hau, Eta eh? frankiziak oso altu jartzen dituzte, eta orduan, Bai. Eta atzerrian bazarete oso oso garrantzitsua da, ez kotxearen maleta lapurreta horren aurrean nazioarteko aseguru batek kubrituko lizuke maleta horien, prezio majo bat, justifikazio berezirik gabe. Eta horrek ere ematen du lasaitasun puntu bat. Askotan bidaia seguroa osasun zerbitzuekin lotzen dugu eta batez ere Estatu Batuetan, ba, edo osasun sistema pribatua dauden lekuetan eta oso beharrezkotzat eta bar, baina hortik haratago bestelako zerbitzuak ere eskaintzen dituzte. Eta prezio nahiko txukunean borrokatuta, ze aseguruekin beti borrokatu behar da. Beti. Nik oraindik gogoan dut aseguru batek atzerrian, furgonetan lapurtuta, eskatu zidatela nere ibilgailuak, maletentzako espazio aislatu, itxi eta, aparteko bat zuenaren ziurtagiri bat. Bueno. Ziurtagiri bat. Eta Ziurtagiri nondik ateratzen duzu? Ez da existitzen. Ah. Baina hori da nekearen jolasa. Eta orduan erantzun nien, esan nien, kaixo, zer moduz, egun batzuk dira email hau, email bat idatzi nizuela, hau erantzun didazue, Eta bi gauza esan behar dizkizuet, bat ez dela existitzen zuek aipatzen duzuen ziurtagiririk, beraz alperrik ari zaretela, eta bi, nekearen estrategian ari bazarete, lasai, ni oso oso indarrez nago, eta nahi duzuen denboran jarraituko dugu. Eskerrik asko eta laster arte, 5 egunetan dirua kontu korrontean zegoen. Bai, Baina hortara jokatzen dute. Bai. Bai, eta nekagarriak dira, baina ordaintzen dute, ia beti, eta bestela badaude abokatu zerbitzuak, ema abokatuak bezala, ba zuen eskubide horiek aldarrikatzeko, nekatuta edota galduta bazabiltzate. Baina bai, bidaia seguruetan, osasun sistemez gain, eta askotan, ez dakit, agineko min batengatik bakarrik konpensatzen dizu Bai. bi astetarako 90 euro ordaintzea seguro bat, baina horrelako zerbitzuak ere lapurretak, maleta galerak, askotan konexioen arazoak eta abar, muga batzuekin, ordutegi oso estuekin bazabiltza akaso ez, baina kubritzen dute eta ondo datoz, bai. Ba, bai. Borobiltzeko, ze aholku emango zenuke? Bueno, ez dut ezer berririk esango, baina, bueno, ba, kontuz ibiltzea, gauzak egin baino lehen bi aldiz pentsatzea, pagotxa gaur egun ja geroz eta gutxiago existitzen diala, eta oso oso merke zerbait ikusten baldin baduzu, konfiantza gehiegirik ez jartzeko hortan, eta bueno, gero ba, webguneen kasuan adibidez lehen esan duguna ez, gure esku egon daitekena errebisatzea, ba, errebisatzeko egin baino lehen, askotan laguntzen du baita ere iritziak edo erreseinak begiratzeak, ze horrek ere pista asko ematen ditu, eta bueno, honekin ez du esan nahi beti beldurrez bizi behar dugunik, baina tentuz ibiltzeko, baina ondo pasatzeko noski. Bueno, ba, Maite Tolosa, Ema Abokatuak, eskerrik asko gomendio hauengatik, eta eskerrik asko denboraldi honetan zehar, ba, zure irakasgai guztiengatik, ze asko ikasi dugu, Aizu. ez? Eskerrik asko zuei, eta bai esan nahi dut, ni hemen egoteko nere lankide Karolek bulegoan egon behar duela, así que eskerrik asko bai baita ere. Eskerrik asko Karoli, eta gehiago esango dugu, zure traineruak aurrera egiteko, Karolen paladak ere beharrezkoak dira, hori ikusi genuen Hondarribiako itsasoan, nola bizi izan genuen. Aizue, geratu beharko dugu, claro, normalean kolaboratzaileekin esaten dugu, ba, datorren urtean ikusiko dugu elkar ez zuekin igual kontratu bat, zerbait egin beharko dugu. Hitz egingo dugu. Baina irailetik aurrera Ema abokatuak gurekin izatea ere, ba, gustatuko litzaiguke, beraz, Guri ere bai, así que ba, ikusiko dugu elkar, zaindu asko. Eskerrik asko. Keep calm and bigarren kafea. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on, Euskal Herria. Goizeko 8:00 eman berriak egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8:00 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, Claro. kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, Muxu ondo bana. izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Ema abokatuak. 611 411 868. Aspalditik gatoz, urrunera goaz. Aspalditik gatoz, baina hegan egiteko ez al zara. Egunaren amaierarekin, eguzkiaren azken izpiekin eta zerua kolorez aldatzen den unea. Argitik iluntasunerako trantsizioa da, egunaren eta gauaren arteko muga. Hori da ilunabarra. Hurbilegi gaude gezurretarako. Agian horregatik du izen hori Ilunabar podcastak. Begirada ilunetara hurbiltzen delako, ezkutuan geratzen diren istorioetara. Baina ez iluntasunean galtzeko, baizik eta bertan dagoena ulertzen saiatzeko. Gaur, mundu ilun horretan murgilduko gara. Kriminologia kasuen aditu bihurtuz, edo saiatuz behintzat. Benetako krimenen atzean dauden istorioak, galderak eta giza alderdia aztertzen duen proiektu honen inguruan arituko gara. Horretarako, dena ondo ezagutzeko, istorio honen sortzailea dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafera, Leire Padilla. Eskerrik asko. Bueno, Leire, hemen bigarren kafean bi galdera ofizial egiten dizkiegu gonbidatu guztiei, eta nik biak botako ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bakarra erantzuteko. Perfecto. Lehenengoa da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, Leire, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu guztia, jaio zinenetik orain arteko guztia. Kontatu dezaket etapa bat. Etapa luzeagoa, laburragoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken? Ba, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera, eta bigarrena laburragoa da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Oh. Eta claro, eske, claro, kriminologian aditua den norbaiti <laughs> galdetzea, bai, hileta baten inguruan, baina bueno, esan bezala, zuk aukeratu behar duzu, eh? Pelikularena edo hiletarena nahiago duzuna. Jo, eske hiletarena ona da, eh? <laughs> Ba, ez dakit, ez dut inoiz pentsatu, baina, hola, iluna ez dan ezer, osea, nahiago, eh? <laughs> Hola, kolore pixkatekin, egia da, bueno, bizitzaren bukaera dala, baina, bueno, baita bizitzaren ospakizun hori, ez da? Pues nik uste dut holako zerbait, hola, loreak eta asko gustatzen zaizkit, orduan, no, bueno, danak zerbait polita, espero dut esatea, <laughs> eta horrelakoa, bai. Bai, ba, geratzen da apuntatuta hemen gonbidatu guztiek bezala, eta orain ja mamian sartuko gara, ez, Xabi? Azken erantzuna izan daiteke, ez? Egia da, denboraldiko azken erantzuna. Eta nor daki galdera hauen azkena, Bai. akaso datorren denboraldirako Goiurik galdera hauek aldatzea erabakiko badu. Egia da. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Hasteko, zer da Ilunabar? Nola aurkeztuko zenioke podcastan proiektua, ba, entzun ez dun norbaiti? Ilunabar True Crime podcast bat bada, eta bueno, horrekin saiatzen naizena da, benetan gertatu dian krimenak eta, ba, osea, a ber, nola esateten, ba, ondo, goxo, errespetuz tratatzen, eta, ba, morbo hortaz urruti. Osea, gertatutakoak, bueno, azkenen pertsonak dira, ez dira pertsonaiak, benetan sufritu dute, bai biktima zuzenekoek eta baita bere familiartekoek, eta orduan, ba, bueno, nere podcast honetan saiatzen naiz, horri, ba, garrantzi horri ematen. Benetako pertsonak izan da, noiz ikusi zenuen, o noiz pentsatu zenuen, zaela unea horrelako kasuak azaleratzeko? Ba, egia da Noiz egin zizuen klik bat? Bai, oso galdera ona da. Podcast pilo bat daude. Osea, hemen nik danak edo asko kontsumitu ditut eta nire ingurukoak baita. Eta egia da batzutan esaten nuela, buah, hemen sartu dute datu bat, gehiegizkoa dela, edo bigarren mailako biktimazio bat sortzen dutena bai biktimarentzat eta baita familiartekoentzat, eta nik horrela ez nuke egingo. Gero baita, esaten nuen, jo, eske euskeraz ez dago. Eta orduan esaten nuen, jo, igual hor dago ere un momentua edo, bai, eta txoko hortan sartu naiz. Eta izenburuangatik Ilunabar, ze ba? Istorio ilunak direlako, beste erantzukizun dauka, zure istorio atzeko bat da. Ez horren besteako ez. <laughs> Baina egia da nahi hitz jokok pilo bat gustatzen zaizkitela. Eta orduan adibidez zuk oso ondo esplikatu zu hasieran, ilunabarra zer dan, baina gero baita ere iluna eta abar, ez da? Osea, ez da bakarrik iluntasuna, zerbait gehiago bada,. Istorioak eta badaude atzetik, eta bueno, horrekin ere bai jolastu izan nahi dut. Aipatu duzu true crime generoko podcastak, telesailak, pelikulak arrakasta handia dutela gaur egun. Zure ustez, zerk erakartzen gaitu hainbeste? Badago jendea morboagatik kontsumitzen dutena, hori betikoa da, baina baita ere, eta hoi ja nik ematetena da, ez? Kriminologiaren puntu horretatik ulertu nahi deulako, ze ba. Osea, zergatik pertsona bat jaikitzen da goizian edo atsaldian eta erabakitzen du ba, norbait hiltzea edo akatzea edo lapurreta bat egitea. Berdin dit ze tipo krimena, baina bai. Badago mito bat esaten dutena emakumeek askoz gehiago kontsumitzen ditugula. Ez da mitoa, eh? Ez da mitoa, egia da. Bai. Datuak daude. Bai, Datuak daude. Bai. Eta zergatik ote da? Bueno, hor de, bai, teoria dexente daude, baita bat da, ba, pertsona hori ulertu nahi dugulako, beste batzuk salbatzaile bezala posizionatzen direlako, ba, nik asko maiteko nuke eta nerekin ez zun erabaki hori hartuko, eta nik zainduko dut, eta nik ulertuko dut, eta bai, teoria dexente daude, baina egia da emakumea geala igual psikologiatik, ba, gehiago ez dakit interesatzen garenak eta bai. Bai, gizonezkoak igual, ba, biolentzia horretan edo sartzen direlako, estadistikoki, ez hauek ez dira nere ideia, baina bai. Gero agian ere jendeak bere bizitza istorio horretan islatzen du edo islatu nahi du. Ez dakit, bere bizitza istorio bat bihurtu. Ba, hori bai, hori Horrelako paranoia. Erromantizatzen pixkat bai. Sarreran aipatu dut zure podcastak ikuspegi bereziago bat duela, ez? Gertukoagoa, benetako istorioak kontatzen dituzu. Nola azalduko zenituzke ikuspegi horiek? Jo, ba, nik uste, bueno, nik biktima eta biktimario dexentekin lan egiteko zorte eduki dut, eta beti izan dut, ba, pena hori, bueno, etiketa horrekin egoten direla beti, eta beraiek pertsonak dira, ez? Osea, izena abizenak dituzte, istorioak dituzte, eta horrelako true crimeetan eta ikusten zana zan, ba, askok ez dituztela pertsona bezala tratatzen, baizik eta, bueno, biktima bat, biktima bi, biktima... Eta, bueno, ez, osea, bat da Leire, bestea da Goiuri osea, como, bueno, osea, beraiek beren bizitza zeukaten, ba, bortxatuak izan baino lehenago, edo, eta orduan, ba, hori ondo zaindu nahi dut, errespetuarekin, eta, bueno, horrekin esan dut, bueno, igual ez dutela lortzen, eta igual biktimaren bat edo kontaktuan jartzen zait esanez, barkatu, osea, kendu, baina, bueno, egia da, lehenako, osea, podcasta, aurkeztu baino lehenago ikerketa prozesu hori ondo egiten saiatzen naizela, osea, datuak eta ondo zehaztu, eta gero, ba, pertsonekin kontaktuan jartzen baldin bada naiz, pues, amazing, osea, oso ondo, baina bestela, ba, beitu, ba, mezu bat edo idatzi, esateko aber dena ondo dagoen, ta, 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 bai. Bai, oraingoz bi kasu, bo, kasu bat argitaratu zu, bigarrena falta da. Bai. Hori galdetzen ningoan, atzetikan dokumentazio lan handia dago. Bai, Bai, ez da, pentsatzen dut. Bai. Baina, bueno, hor asko gustatzen zait. Osea, nere lana da, así que asko gustatzen zait, bai. Lehenengo atalarekin, ba, Gypsy Rose Blanchardren kasua da. Bai. Zergatik kasu hori lehenengoa? Egia da 11 urte bete ziala, eta nik pentsatuta neukan, ba, ekaina alden edo aurkeztu nahi nuela podcasta, eta begiratu nuen, a ber, ba, garai hortan ze kasu edo egon liteken, eta gero gaina, Gypsy Roseen kasua oso esanguratsua delako, osea, esan nuen, bueno, igual momentua da, gaina justo Gypsy Rose duela oso gutxi atera zen kartzeletik, eta esan nuen, ba, igual hau da momentua. Aprobetxatu egin. Bai. Agian aprobetxatuko dugu pixka bat kontatzeko gainetik, Bai. ze igual entzuleren batek, ba, bueno, ez baduzu ezagutzen kasua entzun podcasta, baina egingo dugu, laburpen txiki bat, Gypsy Rose Blanchard da, emakume bat oso gaztetatik, bueno, bere, amarekin bizi zen, gurasoak, bananduta, eta amak, bueno, Munchausen by proxy, ez? Deitzen da, gaixotasun, edo trastorno horren, bidez, ba, eramaten zuen erabat denbora guztian Gypsy medikutara, eta asmatzen zituen, ba, alabak gaixotasun hau dauka, eta gero beste hau, eta gero beste hau, eta gero beste hau, eta bueno, gezurra zen, eta Gypsy heltzen joan zen ala, ba, geroz eta gogorragoa zen bere bizitza, eta azkenean, bueno, ez dugu kontatuko, edo bai. Ez bueno, dena. Bueno, ba, esan kontatu lasai. Kontatu daiteke, ez da? Eta gero, oi, detaileak eta... <laughs> Hoi da. Podcastean. Hori da. Bueno, ba, azkenean Gypsyk ezagutu zuen mutil bat, eta bueno, harreman moduko bat edo sortu zuten, eta mutil hori azkenean egun batean etorri zen Gypsyren etxera, eta mutil horrek Gypsyren ama erail egin zuen, eta bueno, harrapatu egin zituzten, eta kartzelara sartu zituzten, ba, bai mutila eta baita Gypsy bera ere, eta Gypsyri urte gutxiago ezarri zizkioten, eta atera da kartzelatik. Bai. Hola, oso gainetik kontatuta. Baina oso ondo, bai. Ideia nagusia hori da, bai. Eta gero, orain Instagramen ari zara hor, pixkat, emozioa jartzen, publikazioz publikazio, bigarren kasu bat ere badagoela. Bai. Hirugarren pista bat falta da. Bai. Ez dakit, azken une hontan publikatu duzun, goizean behintzat ez. Ez dago oraindik publikatuta. Badago jakiterik, zein den? Vale, osea, kasu ez dut esango. <laughs> Esango dut hurrengo pista zein dan. Vale. Gero jendeak pentsa dezala. Hori da. Da, liburutegi bat, medikuntza liburuak daude, frantsesez daude, eta, bueno, hor utziko dut. <laughs> Bueno, komunikatzeko ere, aipatu behar dugu, ez? Ba, Xabik esan duena, sareetan ari zarela pistak jartzen, badakigu familian ere oso komunikatzaile onak dituzula inguruan, jakin nahi dut, lagundu dizute honetan, edo zure kabuz ari zara? Nere kabuz ari naiz, baina egia da batzuetan galdetzen dietela, en plan de, hau ulertzen da, edo hau nola esango zenukete, bai. Hoi, aprobetxatu egin behar da. <laughs> Hori, noski baietz. Eta ari zara gozatzen prozesu honekin, hau da, pista jarri eta jendeak ez jakitea oraindik zer den, eta pilo bat. Jendeak galdetzen du, ez? Bai. Hirugarrena, kasu honetan. Osea, pribatutatik, eta idazten en plan de Entzuleak kokatzeko, bigarren kasu honetan, lehenengo publikazioa kotxe beltz bat, limusina beltz bat da, eta bigarrengoa, ez dakit nola esaten no. Fonendo bat. Oi, fonendoskopio bat. Eta hirugarrena liburutegi bat. Ze ote da, ze ote da. <laughs> Jendea egongo da, ja, entzule. Gorka ero egongo da. Bai, seguro proposamenen bat baduela izu, bai. Eta etorkizunari begira, jakiterik badago zenbat kapitulo, zein da zure asmoa? A ber, egia da, nola nire kabuz egiten duten, saiatuko naizela 5 kasu egiten. Kasu bakoitza ingoa hilabete bakoitzero, osea, ezin dut lehen gehiago eman. <laughs> Eta, bueno, hasiera baten nire ideia zan, kasu bakoitzeko, atal batian, ba, kasua esplikatu eta bigarren atalian, ba, aditu batekin edo, ba, debate moduko bat egin, edo hitzaldi, bueno, ez dakit. Solasaldi bat. Bai, holako zerbait, osea, handikan, hasi berri naiz, orduan, <laughs> ez da, ezin dut gehiago egin, baino, bai, ideia hori da. 5 kasu eta pista, a ber, pistakin eta zer gertatzen den. Eta kasuak aukeratzerakoan, gaiak ere zehazki begiratzen duzu, osea, badituzu gai batzuk bai jorratu nahi dituzunak? Bai, egia da, ere bai, oso galdera ona da. <laughs> Egia da, denetarik, jo nahi daitela, ez? Osea, ez bakarrik, ba, bortxaketak edo emakumeen aurkako, krimenak, baita, bueno, ekonomikoak ez dira horren true crime, podcast <laughs> bezalakoak, baina egia da horrelakoak ere jorratuko direla, baina oraingoz ez. Psikologikoki oso interesgarriak direnak, ba, tratatu nahi ditut, ba, hori, ez direlako eroak, ez da? Oso azkar erabiltzen dugulako, buah, hoi burutik jonda, ez, bueno, a ber, hor atzetik zerbait gertatzen ari da, osea, pertsona horri ez dio buruak klik bat egin hola goizian goiz eta listo, bai, horrelako kasuak ondo aztertu nahi ditut, bai. Eta gero maila pertsonalean, aipatu duzu hasi berria zarela, munduan sartu berria, pertsonalki proiektu honekin zer ikasi duzu hasi zarenetik? Buah, edizioa, produkzioa. <laughs> Hori super zaila dala, osea, nere miresmen guztia, osea, ma. Osea, igual kasua ikertzeko eta bar, bueno, ba, eske azkenen hori, ez? Niri asko gustatzen zait horrelakoak egitea, orduan irakurri, oso gustoa. Baina gero, osea, grabaketa egin, editatu, osea, da, horrek eramaten dit egun guztia. Eta alde horretatik, entzuleen feedbacka jaso duzu? Bai, egia da, ba, batzuk esaten didatela, jo, ba, musika oso ondo, baina igual jaitsi pixka bat, digo, bale, bale, hurrengoako. <laughs> Bai. Eta amaitzen joateko, podcastaren gaiarekin amaitzen joateko, ideia bakar bat atera beharko bazenu orain arte egin duzunarekin, zer izango zen, ze ideia aterako zenuke? Uf, ba, ez dakit. <laughs> Errespetuakin egin lana egin nahi detela. Osea, biktimak eta baita biktimarioekin, eh? Osea, azkenen bat pertsonak direla. Osea, eske bakit asko errepikatzen naizela, baina eske niretzat oso garrantzitsua da hori. Orain artekoak, ba, bueno, batzuetan ikusi ditudalako esatezula, bueno, barkatu, baino igual hori ez zan kontatu behar, edo igual ba, podcastlariak bere hau, ba, opinioa ematen duelako, ez? Bere iritzia ematen du, ba, ez dakit eta bakit eta hori guztiz kanpo dago. Osea, ez du ezer ematen, ez du informaziorik ematen, eta pertsona hori, osea, izaia Epaitzen ere, bai, osea, bai. Azkenean, bueno, entzuleok ere badugu ardura horretan, ez? Zer kontsumitzen dugun eta bueno, Ilunabarrek ematen digu aukera. Bueno, batetik euskerazko true crimea delako eta uste dut azpimarratzekoa dela euskaraz, eta horrekin lotuta, Bartzelonan bizi zara. Bai. Balio dizu podcastak hizkuntzarekin, bueno, lotuta jarraitzeko? Pilo bat. Osea, hoi da galdera. Osea, egia da, nire ingurukok, bueno, bai lanean, bai bizitza pertsonalean, gutxi dauzkatela euskaldunak, gero, ba, lagunak bai, eta Bartzelonan ere baita bi abanatarrak daude, orduan. Super ondo. Baino, bai, osea, eguneroko bizitzan ez dut hemen bezala erabiltzen, orduan esaten nuen, hau da perfektua. Osea, nere burua, ez deskonektatzeko, ez da, gainera, hoi, beti galdetzen didate, ba, Leire eta nongoa da, eta Euskal Herrikoa, eta orduan, jo, identitate hori superpolita da, eta adibidez, nire bikotekidea irlandesa da, orduan esaten du, ba, bere giri lan hortako lagunekin da, ba, Leire eta Basque Country eta nire como, bai! Bai. Orduan hori daukagu podcasta True Crimeari buruz euskeraz, eta gainera, ba, aditu batek gidatutakoa, ze berriro errepikatuko dugu, kriminologian aditua zarela, eta 2012tik, ba, memoria historikoan, giza eskubideen urraketetan, eta kriminologian orokorrean aritu zarela, eta uste dut entzuleek badaukagula ardura baita ere aukeratzen dugunean, ze egia da Gypsy Rose Blanchardi buruz, ba, jartzen baldin baduzu bilatzaile batean, podcast ugari agertuko zaizkizula, bueno, ba, pixka bat filtro hori egitea ere, ba, entzulearen ardura dela, eta edukita horrelako kalitatezko eduki bat, ba, horren aldeko apustua egin beharko genuke. Eskerrik asko, Bai. Eta ez dugu esan, Spotify entzungai, ezta? Bai. Norbaitek entzun nahi badu Spotifyen aurkitu dezake. Bai. Hori da. Ba, mila esker, Leire Padilla, True Crimeko egilea. Zuei. Joango gara entzuten, a ber, atal berriak ateratzen eta pista jarraituko ditugu. Mila esker, mila esker. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Egun on, ongi etorri Naiz irratira. Egun on, Peio, egun on entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz irratiak informazioaren haria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio bat dela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan, ez? Guk identitatea zaratago, mugaz gaindiko estrategiak, ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala. Zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire Osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buruk hor lan egiten duten langileen lan baldintzak eskasak eta gure Osakidetza gero eta ahulago. Eta badakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerrak nahi badu irabazia Ipar Euskal Herri hontan, gu gira lehen indarra EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur Asiron famatu hura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelehenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behar zen talde guztiekin PSN barne. Ekaina hastapenean ziren tendentziak indartuz doaziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian bakarrik, gure ikerketa Hego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren hariaren lehen edizioa astelehenetik ostiralera goizeko 6tatik 10etara. Naiz Irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Zenbat okupatzen du gertakari batek, ez du toki bera, ez du toki bera, nere buruan edo amatxiren etxean, ez du toki bera, ez du toki bera, mendebaldetik kanpo, notizietan edo heriaren altzoan. Oiana, zenbat okupatzen du jakituriak buruan? Wow. Ez dakit pa, eh? Wow. Diote jakiteak ez duela lekurik betetzen, bai, ez duela okupatzen, baina bultza egiten du, eh? Bai, bai. Eta lekua egin behar zaio Lekua egin behar zaio informazio berriari, bai. Hau kontra esan bada, baina bai, ez du lekurik betetzen, baina era berean, ba, bultza egiten du. Zuk, Goiuri, oroitzen dituzu aurten gurekin kafe hutsa hartu dituzten arte eszenikotako protagonista denak? Guztiak? Bai. Ez. Ez eta gutxiagorik ere. Bueno, a ber. Normala da. Hori da, ez dut nahi, ez dut errespetu faltarik egin nahi, edo ez, kontua da. Bueno, ba hori, irailaren 2an uste dut hasi genuela denboraldia, eta irailaren 2tik gaur dela uztailak 3, ba, pentsa zenbat jende pasa den hemendik, ez soilik kafe hutsa tartean, baizik eta bestela ere, gonbidatu gisa, hainbeste pertsona pasa dira, guzti guztietaz oroitzea ezinezkoa dela, baina, bueno, aizu, ba, elkarrizketa batzutaz askotan oroitzen naiz. Geratzen dira horrela bai, buruan, ez da? iltzatuta. Ari nintzen pentsatzen zenbat pasa diren, 35 pasa dira ostiraletan. Wow. Badira. 35, eh? Ba, badira. Esan nahi dut Ba, gehi. badira. Zuek egunero beste hainbeste, gehi ostiraletan gehiago ere badaude orduan. Aizu, ba, eskerrik asko 35 pertsona hauei Oihanari baiezkoa emateagatik, eta orduan Bai. Oihanari baiezkoa ematean guri ere baiezkoa emateagatik, eta gurekin kafea hartzeagatik. Ba, bai. Eta bai, bai. eskerrik asko Oihanari euren atzetik, urtea egiteagatik. Guk ere ibiltzen gara, besteen atzetik, baina hauek Oihanaren ardura izaten dira, eta Bai, eta ez da erresa, ez da, gero eta zailago egiten zait, eh? Zergatik galdetu duzu ea guztietaz oroitzen naizen? Iñigo, azterketa egin behar didazu? Nik ez, Nik. Oihanak. Ara! Bai, bai, ze gainera askotan esaten duzue, karo, ez zenuen saioa entzun Oihana ez daki noiz, eta ez dakizu hori. Eta orduan esan dut, ea beraiek Elkarrizketak entzuten dituzten. Upala. Edo beraien mundu. Ez. Upala. Oso errexa izango da, Goiuri, gaina zuri holako jokoa gustatzen zaizkizu, Bai, ez? niri jolasa asko gustatzen zait. Bale. Ba, orduan, bota ingo dizkizuet gonbidatu batzuek Bai. esan dituzten esalditxo batzuk. Bai. Bai? Ez dira gonbidatu guztiak, baina bueno, pistak ere ematen joango naiz. Hauen artean daude bai aktoreak, bai dantzariak, atrezzo eta jantzitegian aritzen den jendea, idazleren bat, ekoizleren bat, bai? Zer nahi duzue? Gonbidatuen izenak esatea eta gero esaldiak edo nola egitea nahi duzue? Lehenengo gonbidatuen izenak, ez pixkat kokatzeko, bai. venga. Ainhoa Ayerbe kokatzen dugu. Bai. Aktorea, bai, hemen izan genuen, bere proiektuei buruz hitz egiteko. Maialen Alberro dantzari bat da, dantzari gaztea, Dantzaz konpainiarekin, Zirkus SS-rekin ere, zirko konpainiarekin ere, lanean dabilena azken produkzioan. Beste bat, Hodei Iriarte Kaperotxipi. Hortan, Iñigo ez zen egon, orduan Goiuri, Ara, hasi gara. Hor abantaila. Bai. Hasi gara. Bera dantzaria da, baina horrez gain musika ere egiten du ekoizpen ezberdinetarako, bai dantza ikuskizunetarako eta baita antzerki ikuskizunetarako, eta nazioartean eta ibili izan da. Aimar Odriozola hemen gertukoa, dantzaria, Pasaia Dantza Festivalean bere piezatxo bat hola estreinatu behar zuen, eta horren inguruan batez ere aritu ginen. Asier Hormaza aktorea, kokatzen duzue. Bai, bai. Saio Arroyo eta Ainhoa Etxeberria etorri ziren jantziz laborategiari buruz hitz egitera. Ane Albisu berriz argia erakusketa eta dantza taldearen inguruan hemen izan genuen, bai. Joritz Galarraga Kapdegi, hau ere dantzaria bera, hainbat proiektutan dabilena, Bilaka kolektiboan adibidez. Jon Olivares aktorea, hau duela gutxi izan genuen, beraz agian hurbilago edo senti dezakezue. Naiara Beristain, nazioartean eta oso ezaguna da, eta hemen ere lan asko egiten ari da azken aldian, atrezzoan, jantzitegian, Paco Revueltas aktorea, joan den astean izan genuena, bai? Aste hontan gaur, Zarautzen oker ez banago, estreinaldia dute. Maite Aizpuru aktorea, bera ere, Garazi Navasekin batera Adar bakarra lanean adibidez, promesari txikiena, bueno, ni botatzen ari naiz, daturen bat Xabier Agirre ekoizlea, Txalo, ekoiztetxeko, ba, bueno, nagusia, Arkaitz Cano idazlea, baina antzerkirako ere, bueno, ba, idazten ari da, ez? Lan ezberdinak, Nerea Gartzia aktorea, eta Xiomara Hormaetxe dantzaria. Ja, ez dituzue gogoan izango, baina hortxe dituzue. Ados. Bai? Bueltatu nahi baduzue, hortxe daude. Ados. Esaldi batzuk, seguraski, batek baino gehiagok esan ahal izango lituzke. Ez? Ze, bueno, batzuk igual dira... Claro, norbaitek esaten baldin badu dantza nere bizitzaren erdigunea da, ba, seguraski dantzari batek baino gehiagok aipatu du hori. Hori da. Baina, bueno, pistaren bat igual gehituko bueno, dizuet. oso ondo, ondo. Lehenengoa. Bai. Politena denak bat egiten duenean da. Oso prozesu polita da elkarlanean lan egiten denean. Seguraski jende askok esan. Saio Arroyo eta Ainhoa Bai. Etxeberria. Zergatik? Bai, jantzitegia badelako pixkat prozesu oso baten katebegi bat, ez? Oso garrantzitsua. Eta uste dut arte eszenikoetan jantzia ezin dela diseinatu prozesu guztiaren kontzientzia edo izan gabe. Niri eraman nau antzerkira. Esaldi horrek, Begira. antzerkira eraman nau. Politena denak bat egiten duenean, ba, ez dakit oholtza irudikatu dut, eta antzerki obra baten atzean dagoen lantalde handi bat, eta nola elkarlana aipatzen duen. Egia da oso esaldi zaila dela hasteko, ze egia da, ziur aipatu ditugun izenetan, ba, asko egongo direla ados, ba, talde lana aipatu dute. talde lanarena, bai. Eta zein esango zenuke dela berdina? Aipatuko zenuke? Ez dakit ba, eh? Venga, bai, ze Iñigo oso ziur ikusi dut. Bai, bale. Ba, bai. Toma! Upa, epa, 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 honek merezi du, honek merezi du. Bai, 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 bai. Kroketa. Xabik ordainduko du kroketa. Ba, bai, hori aipatu zuten, ez? Ze polita den denek elkarrekin eta gainera asko gustatzen zitzaiela hori, prozesuan egon ikusten eta orain bai hau ez, eta pixka bat garrantzia ematen zioten hori, talde lan horri. Beste bat, generoaren gaia oso presente daukat eta min handia ematen dit neska mutil banaketa ikusteak. Hau dantza da. Dantza da. Hau dantza da. Esango zenuke oraindik generoaren gaia hor dagoela igual. Bai, bai, Mutilen eta, ai, esaldi horretaz gogoratzen naiz eta, ai, Nik badut nere apostua. Nik, nere apostua da Hodei Iriarte. Nerea ere bai. Epa! Bai, Hodei Iriarte, bueno, Hodei Kapero Txipi, ez? Bere izen artistikoan Bai, nahiko, Kapero Txipi bai, da. Kapero Txipi. Bai, ba, uste dut, bai izan zela dantzari bat eta dantzari gizon bat, hau Bai, nere esan bigarren zuena. aukera Aimar Odriozola da. Nire lehenengoa Hodei Kapero Txipi. Dantzaria da bai, Ados. gizona ere bai, baina ez da Ez Hodei. da Hodei, ara! Ez. Ara! Nere bigarren aukera Aimar Odriozola. Ez? Ai! Ai. Bale, ba orduan behar du izan... Bai, beste bakar bat gehiago dago, ez? Uste dantzarik izan. Joritz Galarraga. Bai, Joritzek esan zuen, bai. Uste dut euskal dantzaren inguruan ari ginela momentu horretan, eta pixka bat aipatzen zuen, ba oraindik ikusten zuela banaketa handia zegoela horretan. Bueno, baina hurbil ibili zarete. Ai, egia, eta Joritze gainera ze melena polita daukan, barkatu, eh? Hau da oso komentario azalekoa, baina, egia, eta gogoan dut etorri zanean bere ile luzearekin, Bai, eta orduan pixka bat hartua zeukan eta. irudikatu nuen hor dantzan bere ilea mugimenduen, eta bai. Baina oso esaldi esango nuke interesgarria. nik dantzan badutela garrantzia, ez? Eta adibidez Amaia Amaia Elizaran etorri zaiguten burura, eh? Bai. Ez? Ile horrek ja ematen dio Pelazo. Bai, mugimendua. Bai. Eta oso esaldi ona iruditzen zait, eh? Generoaren gaia oso presente daukat eta min handia ematen dit neska mutil banaketa ikusteak. Ah, eta ba, egia da Joritzek ere aipatu zuela, ba, zeudela oraindik dantza batzuk edo dantza talde batzuk oso bereiziak zituztenak nesken dantzak eta mutilenak. Eta beste batzuk berriz nahastu egiten zituztela, ez? Eta dene dantzatzen zutela dena eta uste dut hor ere, bera jarri zuela arreta, bai. Beste esaldi bat. Venga. Hau, ba, errex hau. Nire gorputzean leku osasuntsu bat eman diot dantzari. Hau Maialen Alberrok esan zuen. Wow, nik hain garbi baldin baukago Nik bai. jurik, gehi bat egingo dut. Maialen Alberrok esan zuen. Bai? Badakizu zergatik oroitzen naizen? Begira. Iruditu zitzaidalako oso elkarrizketa oso eskuzabala bere aldetik, hitz egitea, bueno, mahai gainean jartzea ez dela beti osasuntsua dantzarekiko, dantzariek duten harremana eta bueno, ba, berak orain bai, Lortu duela, lortu duela eta bueno, aipatzerakoan, bueno, ba, pixka testuinguruan, jarri zuen eta aipatu zuen eta uste dut, bueno, dantzari, gehiagok ere aipatu izan dutela hemen, ez? Gogorra, batzuetan irakasle batzuekin harremana, ez hain ona, eta iruditu zitzaidan, eskuzabala, beraz, bai. Ba, bai, Gogoan ba, oso argi eta oso ondo, bai. Eta Maialenek ere badu ile bat, ez, aldez horrela dantzarako eta Beste bat, hasierako txinparta izan zen, barkatu, Jesus, hasierako txinparta hura izan zen denok aztoratu gintuen aurkikuntza hura. Nola iraganeko objektu eta hitzek duten gaur egun oihartzun bat. Oh. Nik gogoan dut esaldi hau. Bea, dantzari bat gure paretik pasatzen. Katixa. Ah, bira, izan genuen iaz edo aurrekoan, bai. Bai. Ai, denok aztoratu gintuen aurkikuntza, nola iraganeko objektu eta hitzek duten gaur egun oihartzun bat. Arkaitzkano izan daiteke? Bida. Oso arkaitzkano da esaldi hori, egia da. Nik uste dut esaldirik sakonena dela, eta bai, arkaitzkano. Epai! Bai. Etorri zen nor naizen baneki lana aurkeztera etorri ziren bera, Aline Etxeberri eta Maialen Diaz, eta pixka bat historia edo nondik abiatu zuten galdetzean, eta ze lan egin zuten ba, idazketa prozesu horretan, Fuxan haiekin batera, ba, hori kontatzen zuen pixka bat, ba, aurkikuntza, ez? Sorioneko horrek abiatu zuela nor naizen baneki lan horren, hazia. Nik hurrengoaren erantzuna badakit. Oh, baina oso, eske batzuk A oso ber, baina errexak dira, utzi duzu. Ez, ya está. Pank, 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 pank. Utzi duzu. Jon Olivares, Jon Olivares, Jon Olivares, Aizu, Jon Olivares. ez da egiten. Jon Olivares da. Zein da Nire esaldia? pertsonaiak ez epaitzen saiatzen naiz. Bai, hau Jon Bai. Olivaresek esan. Bai, gainera duela oso gutxi izan da, eta nik uste dut niri oso grabatua geratu zitzaidan. Bai, ze egia da Jon Bai. Olivaresen errealitatea, eta egin duela, poliziaren papera, eta kide baten papera, bueno, denetarik egin duela, eta bueno, ba, horretarako ez epaitzea, ba, aizu teknika garrantzitsua da, bai. Bai, eta ni beti holakoak entzuten ditudanean, ez, nola lantzen duen jendea pertsonaia, nola sortu gelditzen naiz hor harrapatuta eta ze lanketa eta ze esaldi politiak esaten dituen jendeak, bai, eta oso garrantzitsua iruditu zitzaidan Jonek esan zuena. Hau ere, tita harrapatuko duzue, ze orain dela gutxikoa da. Kaleko antzerkia demokratikoena da. Ui, zeinek esan zuen hau? Ah. Ui, ez, nik ez daukat, Ah, pentsatu ez daukat, Paco Revueltas. Ez daukat hain argi. Oiana. Bai. Noa, ohorezko matrikularen bila, Ez dut, egin behar genuen zea, ez, marratxoak egin behar genituen. Bueno, ez, bale. Paco Revueltas urdinez. Oso ondo, oso Ah, ondo. horrela ari zara, bai. Pixkat Trampa ikusteko- egiten ari da. Ez, zein dagoeneko esan ditugun. Daukazue artxibo, erantzunik gabeko artxiboa, ez da? Bai, ez dago erantzunik hemen. Nik jarraitu ja urdinez, Maialen Alberro, Saio Arroyo eta Ainhoa Etxebarria, Joritz Galarraga, Jon Olivares, dagoeneko erantzun ditugunak. Ah, bale. Baten bat uste dut errepikatu dudala, eh? Ah, Maialen Alberroren bi zeuden egia da. Eta nik borratu dut pentsatuz doble zenuela. Ez, hori ez, ez. Ah. Eta nola dakizu Maialen Alberroren bi zeudela? Ez, bi aldiz, Ez, idatzita izena bi aldiz zegoela. zegoela Ah, zerrendan. bai, ez zen bi aldiz zegoelako, ez. Bai, Pakok aipatu zuena, bueno, Barsanti Antzerki Konpainiaren sorrerari buruz aritu ginen, eta beraiek sortu zuten, Juanjo eta Aritzarekin batera sortu zuten, pixkat kale antzerkia bultzatu nahi zutelako, eta ikusten du, edo beraientzat garrantzitsua da, ba hori edozeinek ikus dezake pasatzen den bat, gelditu daiteke momentutxo baten, gero joan, gazte, heldu, ume, pixkat, hortxe kalean daukagu eta hori aipatzen zuen. Beste bat, hiltzen naizenean, hau Goiuriren bi galdera, lehen galdera horietatik, ateratako erantzuna da. Hiltzen naizenean, nere divina argazkia jartzea nahi dut. Ai! Ez dakit hor Iñigo bazegoen, ez naiz akordatzen. Oso esaldi ona da, baino Nik hautagai bat dut. Ez nuke jakingo. Aipatzen zuen, bazeukala bere argazki bat, horla oso divina zegoena uste dut, taula, uretan, bainu jantzian edo, eta norbaitek esan zuela edo esaten zuela, hau da nire epitafioa edo nahi dut hor jartzea argazki hau hortxe. Ba, ez dut gogoan zein izan zen, baina ze ona divina argazkiarena, asko Aktorea gustatzen zait. Ainhoa Hierbe. Ez. Rebotea. Ez dakit Aipatuko esaten. dute, eh? Maite Aizpuru. Maite Aizpuru. Maite Aizpuruk esan zuen. Bai, esaten zuen ez, ba, argazki hori asko gustatzen zitzaiola, eta hor nahi zuela, bere hileta egunean hortxe egotea. Ze ona. Beste bat, zuhaitz baten atea irekitzen dut, hau da, bueno, aurreratu egin dut pixka, zerbait. Ai, baina ez da pista onena, eh? Bueno, zuhaitz baten atea irekitzen dut, eta nere pertsonaia hor dago. Bere emozio eta gainontzekoekin, eta jazten ditut bere sentimenduak. Guau. Guau. Hau zailagoa, bueno, ez dakit gogoratuko duzuen. Guau. Hori egiten duela, ez? Oholtzara atera aurretik, argi dago aktore bat dela. Nerea Gartzia da. Ez. Ai. Ez duzu erraz, ze, bueno, bat zaila jarri behar nuen bat, behintzat. Ze zaila. Ez dakit esaten. Hau da, aktore izateaz gain beste lan bat ere egiten duen pertsona bat. Ui. Ui. Hori da agian horrek utzi zaituzte deskolokauta seguraski, eh? Ui. Hodei Iriarte, Kapero Txipi. Egiten ditu dantzaz gain beste gauza batzuk, baina ez da bere esaldia. Ba, orduan Xiomara geratzen zaigu. Ez? Ez. Naiara Beriz. Ez. Ez. Esango dizuet. Bai. Saio Arroyo. Saio Arroyo eta Ainhoa Etxeberria ziren jantzizekoa, baina saio, jantzizekoa, baina saio aktore ere bada. Claro, nik ja markatuta neukan, erantzun bezala eta bai. Eta berak aipatzen zuen hori ere oso lagungarria zela, ez? Pertsonaia janzterakoan berak ere garrantzia handia ematen ziolako, ez? Ba, horri, ba, janzteko momentu horri eta horixe. Beste bat. Hau oso esaldi sinplea da, baina bueno, batzutan dantzatzera noanean pentsatzen dut emanaldiaren aurretik, ez? Joi, gaur gustora eseriko nintzateke ni butakan. Ze ona esaldia. Batzutan ez, gertatzen zaigu. Uf, Ze ona gaur esaldia. behar da ba, emanaldia. Ba, hau Hodei Iriartek esan zuen. Ara. Baina, bueno, argi dago. Asier Ormazak. Ez? Ez, Dantza, dantza. Ah, dantza, barkatu. Dantzatzera noanean. Aimar Odriozolak, bai. Aimarrek aipatzen zuen, ze batzutan, ba hori gustora ikusiko lukeela ere zerbait, eta esatu, batzutan hortxe arki egongo nintzateke. Beste bat, telebistan txikitan asko ikusten nituen Backstreet Boysak. Txaketa bat hartu, alderantziz jarri, eta horrela hasi nintzen dantzan. Hau bai, Hodei. Bai, Hodei Iriarte, Kapero Txipi, bai, berak aipatu zizkigun Backstreet Boysak, egia da. Txikitako oroitzapen horietan. Egia da, egia da. Dantza gure herriaren alde egiteko beste modu bat zen. Hau erraza da. Ane Albizuk esan zuen. Bai. Eske hor sakontasun puntu hori ere. Bai. Argia dantza taldeaz ari ginela San Telmoko erakusketa, asko gustatzen zait esaldi hori. Herria egiteko modua eta asko gogoratzen naiz elkarrizketa horrekin. Bai. Bai, ze aipatzen zuen, ez, jendeak esaten zuela, baina hori egingo duzue dantza, eta berak ikusi zuela, ba, bai, dantza da, ez, kasu honetan nire, ba, herriaren alde egiteko nire modua. Beste bat, antzerkia krisi permanente batean dago. Hori seguraski askok esan dute. Nik badakit zeinek esan Baina denetarik dago, antzezlan guztiak ez dute berdin funtzionatzen. Hau Xabier Agirrek esan zuen. Nik ere hala esango nuke. Bai. Hau ja pixka bat, ez, ekoiztetxetik, eta bueno. Bai, eta urte asko antzerkigintzan daraman, ba, pertsona baten ahotik, ez? Bai. Eta hau, antzezlan guztiek ez dute berdin funtzionatzen, ba, batek igual sekulako arrakasta, beraien kasuan La Ratonerak izan zuen sekulako arrakasta, eta horrek, baina beste batzuetan ba ez da halaxe gertatzen. Beste bat, zortea eduki dut lankideekin. Bestela lanbide hau oso gogorra litzateke. Hau askok esan dezaketen esaldia da. Hori da, hau da, mundu guztiarentzat, baina baina batek esan Ainhoa Hierbe izango da. Bai, hau Ainhoa Hierbek esan Claro, zuen. eske ja deskartatzen ari zeate, katxiz, Ez, baina, egia da aritu ginela, osea, gauza asko egin dituela eta nola aritu den. Eta aipatu zigun, ze, kaka ikuskizunaz, sorpresa Bai, jaso zuela. Jaso zuela deia eta belaunaldi eta lan egiteko modu desberdin horrekin, ba, oso pozik zegoela eta Goiuri, ze memoria daukazun, eh? Hau, Esango nuke. elkarrizketa horretaz gogoratzen naiz, bai. Bai, bai. Bai. Bale, beste bat. Titiritero moduan ikusten gaituzte. Ingeniaritza edo eta maila altuagoko lanak ondo ikusia dira. Hortik beherakoak, gaizki. Ui, ze esaldi ona. <laughs> Baina Hau izango da, Asier Hormaza, eh? Bai. Bai. <laughs> Bai. Pixka bat artearen inguruan, ez, ba, nola ikusten zen artean edo kulturan dabilen jendearen lan hori, eta bueno, ba, berak aipatzen zuen, ba, hori sentitu duela askotan, ez? Titiritero moduan ikusia sentitu dela edo. Beste bat, bueno, pixka luzexeagoa. Lan artistikoa garatzeko era egunero da. Zerbait probatzen hasi eta orduak pasa. Hor mantendu. Bapatean beste ikuspuntu batetik ikusi eta agian beste modu batera enkajatzen du. Egunero lan egin eta inspirazioa etortzen da. Wow. Ziomara Hormaetxe. Errepikatzen da, pertsona. Bai, pista ona da hori. Osea, pista. Egunero lana egin eta etortzen dela. Igual Arkaitz Cano da berriro ere. Ez? Ez? Agian esan du noizbait, eh? <laughs> Da, bi lanbidetan aritzen den pertsona bat. Bi lan, ah. Ai. Horrek eramango liguke edo Kaperotxipira. Edo? Saio arroiora. Edo saio arroiora. No, saioa ja bi aldiz izan dugu. Eta hirugarren Hirugarren badago jana. Ez, hirugarren. Nik uste dut, ez. Ez. Ba, Kaperotxipi. Bai, Toma! Kaperotxipi da, bai. Eta hau aipatzen zuen, dantzaren, atala baino musika nola sortzen zuen galdetu genionean pixka bat, eta hori probatzen hasten zela, ordua pasatzen zirela, agian batean ez zuela funtzionatzen, baina gero hor jarraitu eta hortxe, ba, sortzen zitzaiola. Atretzeko lana ondo egiten bada, ez da ikusten. Hau Jantziz labekoek esango zuten? Ez? A ber, txen, ez. Beste atretzistaren bat badaukagu hemendik. Bai. Atretzeko lana ondo egiten bada, ez da ikusten. Zalantza daukat. Ai, zeinek izan du hau? <laughs> Ai. Nik ez dakit esaten. Ba, nik esango dizut, Nerea Gartzia. Ez? Ai, Naiara Beristain. Bai. <laughs> Ja gutxi gehiago geatzen dira, ez da? <laughs> Bai. Bai, Naiara Trampa. Beristain batez ere hori jantzitegi eta atrezzoaz arduratzen da, eta berak hori esaten du, ez? Ba, ez denean ikusten, orduan ondo egina dagoela atretzeko lana hori pixka bat hor pasatzen denean, baino presente dago eta garrantzitsua dela. Eta askotan nik uste lan hau ahaztu egiten zaigula, eta hor ere ezinbestekoa da. Beste bat, sortzeko inspirazioa ditudan esperientzietatik dator. Haietatik asko jasotzen dut. Uste dut askok esperientzietara jo izan dutela inspirazio bila, baina bueno, hau batek esan zuen. Hau esan zuen. Gutxi geratzen dira ja, eh? Hau Nerea Gartziak esan zuen. Ez? Hala? A ber, Ziomarak. Bai, Ziomarak esan zuen. Ziomarak esan Hori da, bai. zuen. Asko jotzen zuela berak bizitakoetara, eta gainera ari zela konektatzen aspaldi egindako lana gaur egungoekin, eta konexio hori ere oso gustuko zuela. Beste pare bat, hautu bat da euskalkian lan egitea. Batzuetan babesleku gabe piszinara salto egitea bezala. Guau, euskalkian horrek ematen digu pista. Bai. Horrek ematen digu pista. Nerea Gartziak. Hori da, ondarrutarra da bera, eta Ainhoa Etxeberriarekin batera, hainbat lanen helburua edo sortu zutenean Pabellon seirako pieza bat aipatzen zuen, nahi zutela ere ondarrutarrak ba, Bilbon nola funtzionatuko zuen ikusi, eta bueno, pixka bat, ba, mundura zabaldu. Eta azkena, orain baletak eman dizkidan gauza onenak ez direla fisikoak esango nuke. Hainbeste balet egiteak kaltetu egin dit. Hau Maialen Alberro da. Errepikatu egiten da pertsona hau. Agian Maialen Alberro izan daiteke lotura eduki dezakelako. Aipatu duzunarekin. Gogoan dudala aipatu zuela orain harreman osasuntsuagoa daukala dantzarekin eta agian aipatu zuen baleta. Maialen Alberro da. Bada, nire apostua ere zurekin, tope. Venga, Maialen Alberro da. Eta ez da. Ez da. Ai! Ez, baina izan Bueno, zitekeen, baina izan zitekeen, bai, ze lehen aipatu dugu, horren inguruan aritu ginela Maialenekin. Bai. Ah, begira, ba. Pertsona hau baletean hasi zen, orain batez ere garaikidean dabil, eta berak aipatzen zuen, ba hori gorputzean, ba, kaltetu intziola baleteko zur, Aimar Odriozola izango da? Ez? Ez du baleta egin Aimarrek igual, ez? Uste dut pixkat ere egin zuela, baina ez honek bezain beste esango nuke. Aukera bat daukat buruan, baina zalantza daukat. Eta, a ber, eh? Joritz Galarraga bereziki euskal dantzan hasi zela, ez? Bai, igual baleta egindakoa da. Joritz Galarraga, venga. Ez, berak aipatu zigun txikitatik euskal dantzan eta aritzen zela. Ahal dugu, Publikoaren publikoaren deia edo deia edo komodina, komodina. Oiana, zuk erantzun hau. Ba, Hodei, Iriarte Kaperotxipi. Ah, hiru begira, esaldi, claro, ez zenuten claro. esan. Eske askorago Mateo Hodeiek, eh? Claro, egia da elkarrizketa bai sakona izan zen eta bi arloak zituen ez musika eta dantzarena ba pixkat. Bai, ba bere esaldia zen. Ba hauxe, besteren bat ere baneukan, baina listo, nik uste, oso gainditua, Oso ondo aritu gara. Nahiko txukun, eh? Egon zarete kafe huts guztietan, eh? Argi geratu zait. Eta gauza bat esango dizut, Goiuri, hau da oposaketa batzuetara, prestatu gabe joan eta, bueno, pixka bat azterketa ikusteko, eta bat batean zerrendetan zure burua ikuste bezala. Bai, begira. Ba, gu bagaude Ez zait inoiz gertatu. zerrendetan. Ez, niri ere ez, niri ere ez. Ba, entzuleok, 11 minutu eguerdiko 12ak iristeko, eta guk poliki-poliki, ba, ez dakit, agur esan behar dizuegu, 7. denboraldia, Oihana. Ze pasada, eh? Ze azkar. Bai, gainera hemen eserita gauden hirurok, ba, 1400 programa hauetatik asko bizi izan ditugu. Zuek batez ere. Bai, guk batez ere, baina tira. Zu lehen denboraldi fatidiko hartatik zaude gurekin. Bai, hori bai, hori bai. Kolaboratzaile bezala hasi zinen. Hoxe, Eta bai, aurkezle bezala etxetik. jarraitu, bai. Barru, hortxe. Oi ama, ze pasada, eh? Pandemia bete-betean, bai. Guztiz, hortxe. Nik Ez polita. gogoan dut Donostiatik ronda egitea, bueno, Donostiatik eta Euskal Herritik, kolaboratzaileei kaskoak eramatera. Bai, Oraindik bai. badituzu kasko horiek? Ba, ukiko ditut, claro, ez? Bai. Ai, ez dakit, orain zalantza sartu zait. Ikusiko banitu konturatuko nintzateke zein diren, ze gogoan dut Tolosako denda batera joan nintzela erostera, eta gero, bai, hantxe kableak, mikroak eta ba, dokumentuak eta, ba, Bai, bai. ateratzea berez debekatuta zegoelako. Eta nik nire lehenengo kolaborazioa egin behar nuen Galiziatik, ze justo utzi zure mezua seinalearen ondoren antzeslanarekin Galizian egon behar genuen aste hortan. Zerbait Eta hori izan zen hasieran pentsa, ba, claro, bertan bera gelditu Ah, bertan bera geratu bai, zela. Bai, Claro, bai. zerbait gertatu zen. Bai. Pandemia oso bat. Hoixe. Bai, bai, saio honen asmoa fisikoki hastea zen, Bai. baina pandemia iritsi zen eta dena pixka bat hankaz gora. Baina, bueno, begira, hementxe gaude. Bai, gogoan dut, Xabier Abasolorekin hizketan, esan nion, jo, igual nahiagoko duzue, ja, ba, igual irailean hasi edo, Ez. ah, zuk, posible ikusten baduzu. Aurrera. Eta hantxe etxean traste guztiak martxan jartzen hasi, probak, eta bai, eta hantxe abiatu genuen 2020ko Hori da, apirilaren apirilean, bai. 21ean edo 20an orain zalantza dut. Nik hori ez dut gogoratzen eguna. Bai. Eta tonto 7 denboraldi. Egia esan dena jaio zen pixka bat. Bueno, ba, ikusiko dugu, ez? Ea ze itxura, ze martxa, ze erritmo, ea nola moldatzen garen. Eta 7 Ba, badirudi, denboraldi, eh? Ondo moldatzen zaretela. 1420 saio. Eta gaur bigarren kafeak atseden hartuko du entzuleok, ba, datorren abuztuaren 31an kapikoa izango den 1421garrena egiteko. Poza ematen du jakitea hasi berria zen irratia hartan, gu ere, ba, hasi berri ginela, kafeak binaka hartzen, eta urte hauetan sortu dugula komunitate bat, kolaboratzaile, aurkezle, lagun, entzule ezinbesteko, eta entzule, ba, maitatu asko zaretelako egun eta Eta gainera gero eta gehiago, zer esango dizuegu, ba, urtez urte bigarren kafearen, Naiz irratiaren eta Naiz etxearen audientziek ere gora egin dutelako, baina batez ere irratia bezalako proiektu erromantiko honetan sinistu zutenentzat ere uste dut izan behar duela aitortza bat ikustea hazi eta hazi gabiltzala, entzuten duzuela, gero eta erresago entzuten gaituzuela FM bitartez Euskal Herriko txoko ezberdinetatik, ze hori ere bada, ziurrenik historiak herri honekin eta herri honen zati batekin duen beste zorretako bat, denok ez dugula sarbide bera entzuleok uhinetara eta zuengana heltzeko, eta hor iraganera jo beharko genuke nondik gatozen eta zelan egin zuten alderdi politiko batzuk, eta zehazki kasu honetan iraganean euskal alderdi politiko batek gararen aurretik Egin irratia zen hark behar zuen hedapena eduki ez ezan. Behin elkarrizketatu genuen, esango nuke Mertxe Aizpurua kontatu zigula hau, eta nola borroka ez zen Espainiako alderdi politiko eta gobernuarekin izan, etxean zegoela gehiago borroka hori. Eta tira, lokatz haietatik lokazti hauek, eta bagoaz, pixkanaka zuengana gehiago eta gehiago iristen, eta poza ematen dit, lehengo batean lagun batek esan zidan, jo, zuek entzuten nabil dagoeneko Burgosen sartuta. Eta esan, bueno, bagoaz pixkanaka hazi eta hazi. Bueno, ez hain pixkanaka, egia esan azkar xamar, milaka eta milaka entzule ditugu egunero gurekin, eta zuei ere entzuleok nahi genizuen nolabait, aitortza hori egin, uda ederra gozatzea opa, egia esan batzuk uhinetan jarraitzen entzungo gaituzu, ez? Hemen jarraituko dugu turra egiten, Julen Goikoetxea eta biok datozen, hilabete terdian, Julenek gehiago, nik pixka bat lehenago bukatuko dut arek baino, baina bai, udara oraindik luzea izango dugu aurretik. Eta zuek, goizetan, kostala kosta entzuten ibiliko zarete, Iker Gurrutxaga, Jon Garate eta Iraia Kanbra eta bestelako lagunekin, eta arratsaldetan turra entzuteko aukera izango duzue, gizonezkoa lehenago eta emakumezkoa ondoren, beraz, bagoaz, oporretara eta ez goaz oporretara, denten esaten hasita, gezur xamar, gezurra litzateke esatea bagoazela. Bai, bai, ni ere gogoratzen naiz, dio Indiokerrek hasieran esatea, nortzuk dira alproja hauek, ze ona. Bai, bai, nahiko xelebre izan zen, bai, jaiotza hura, eta egia da, askotan esan dugu, streamingez emititzen den lehenengo euskal irratsaioa izan garela, hori ere horrela da, eta orduan agertu ginela askoren etxean, orduan denak etxean zinetenean, streamingak akaso pisu gehiago zeukan, gerora bizitzak aurrera egin duenean uhinetara ere, uhinetan noski beti izan du pisu gehiago irratsaio honek, entzuleok ez pentsa, baina bai, hasieran, etxean zineten asko, eta orduan deskubritu zenuten, batean bigarren kafea, gure aurpegiak pantailan, eta polita izan zen, eta orduztik, Indioker eta Gorka bezalako entzuleak ere hortxe izan ditugu egunero, eta Gorkak hementxe dio ederra oso fidelak batzuk, bai, egia esan, bai, eta gero dio, kosta ala kosta, ze ona, bai, bai, egin beharko diogu bisitaren bat, lehen urtean piraguarekin egin ezkenien bisita hori, Goiurik azken orduan, kale egin zidalako. Goiuri? Beti kontu bera. Bai, bai, Lady Kale deituko zaitut. Nola? Lady Kale. Lady Kale. Ez zait izen itxusia iruditzen. Ez zait itxusia iruditzen, eh? Lady Kale ez zait itxusia iruditzen. Lady Kale. Aizu, Lotsagabea. hemendik aurrera horrelaxe deituko zaitu. Lotsagabea gizona. Ba hori entzuleok agurtu egin behar zaituztegula poliki-poliki. Oihana Maritorena genbe, udara ona pasa. Bai, berdin. Ze asmo dituzu? Zuek ere bai. Ba, oraingoz ez dut hola ezer pentsatu, daukadana da antzerki obra berri baten estreinaldia, eta aizu promo pixkat egingo dut, ezta? Abuztuaren 6, 7, 8 eta 9an, Andoni Agirre Gomez Korta eta biok, Antzoki Zaharrean Donostian izango gara, Tigrea izeneko antzezlan bat aurkezten, beraz, horren entxegutan ibili beharko dugu ordura arte, eta gero ikusiko dugu. Egin geneukan. Goiuri Zizarán, zuk badituzu asmoak garbi? Ez, ez daukat bat ere garbi zer egingo dudan, baina, zerbait egin nahi dut, ze, aizu, mundu guztiak ez du zertan bidaiatu, da pixka bat bidaien gaindosia, daukagu, baina, deskonektatu nahiko nuke, behintzat egun astebetetxo, lortuko banu deskonektatzea. Zoriontsu. Ze pasaden udaran, ez nuen egin, eta uste dut ikasturtean zehar nabaritu dudala, Ez nuela deskonektatu eta orduan ba, hor geratzen direla gauzak hor barruan eta pisutsua egin zait urtea. Ba bai, ulertzen zaitut. Nire ere, denboraldiaren azken txanpa hau oso luzea egin zait, baina tira, iritsi gara honaino, eta agur esatea besterik ez zaigu geratzen. Xabi Noa eta Eneko hemendik agurtuko ditugu, ze denborarik gabe gabiltza. Xabik orain kroketa ordainduko du eta agurtuko ditugu behar bezala. Nahi duzen mikroan agur esan, hirukote. Agur, agurra gainera. Bai. Bueno, kontatuko dizkizuegu Xabiren Madrileko abenturak, eta Eneko eta Noarenak ere bai, ez dakit nola doazen, baina. Ba, ez dakit, beraiek uste dut ez dakitela. Ah, ba, hori. Martxa duten bizitzarekin bai badute. Bueno, ba, kontatuko dizkizuegu irailetik aurrera, edo akaso etorriko dira, beraiek ere kontatzera entzuleak, baina orain agur esango dizuegu. Eskerrak bideari ibilbidiren kantu honekin, ba, agurtuko dugu denboraldia. Tristura punti-punti batekin, baina atseden hartzeko beharrarekin ere. Asko maite zaituztegu entzuleok, eta irailean, ba, bueltan izango gara. Hobe esan da, abuztuaren 31an, bueltan izango gara, ez dakizue, psikologikoki ze eragina sortzen duen, abuztuan bueltan izango garela esate horrek. Zaindu asko eta abuztuaren 31ara arte. Bien bitartean, Frantziako turra bihartik aurrera, bihar arratsaldeko 6etatik hasita, etapa berezia, orduan, hemen izango gara, baina gainontzeko egunetan arratsaldeko 4etan eta salbuespeneko etapa batzuetan 3etan konektatuko dugu mendiko etapa ederrenetan, ba, zuekin denbora gehiago igarotzeko. Zaindu asko, aio, aio, aio. Alboan bilagun. Irun berri niraia. Lagunak etxean. Bidatozkit burura. Eta zigarroaren kea. Ireki ez ixteko. Denbora zaindu. Aita ama zuena da garaipena. Keep calm and bigarren kafea.